Arratsaldeon ongi etorriak Donostiako Antigua auzora, Antiguako pelota txapelketaren 76. edizioa bere azkenetara iristen ari da. Gaur laugarren eta azken astea, orain arte txapelketak gizonezkoen mailan ligaxka izan du, gaur ja finalerdiak, bihar ja finalerdiak, larun batean ja finala. Eta emakumezkoen torneo, emakumezkoen txapelketa, binekako txapelketa, gaur lehenengo finalerdia eta bihar bigarren finalerdia. Orain arteko egunetan, zazpiretan izan gaituzue, gaur ikusten duzue. Oraindik 6 eta 27 direla, besteak beste emakumezkoen partiduarekin, derrigorrez jaialdi aurreratu beharra dago, bestela hemendik ateratzeko gaueko 10 izaten dira, eta noski argiak bere erakina dauka, bai pelotarientzat eta zarsanik ez, irudiak txukun zuengana iristeko. Gatoze beraz, gaurko jaialdi aurkeztera, aurkeztu baino lehenago, lehenko gunean, aidean duzen genuen pelota zale bati zorretan gelditu ginen pelota zale batekin, eta horri erantzuna. Galtzen zigun pelota zale batek, ea zein pelotari zen Antiguan txapel gehien lortua dituena. Eta orduan, papeletan behitu gabe, esaten genuen, seguro Iñaki Goikoetxa dela. Iñaki Goikoetxa berarekin joan gera, eta esan dugu, berak 8 txapel dauzkala, 7 nagusien mailan, bat bigarren mailan, guztira 8, baina lehenengo mailan 8 txapel dituena, historiko bat, hemen Antiguan asko maitezena, asko maite genuena, Txutxin Baldak 8 txapel lortu zituen Antiguan. Pelota liberetan berezia, gero urte askotan hemen pelota jartzaileari izan genuena, eta Txutxin Baldaren inguruan, anedota asko dauzkago gunatzeko, baina bat derrigorrezko datu beharra dokat. Besteak beste, egun baterako, pentsatze garai zirenaiek, 5 final zeuzken iragarria, 5 partidu zeuzken iragarria, ez da izakoratzen nuen. Bata Donostin, bestea Zumarraga da Urretzun, gauza da 5 egitatik 3 jokatu zituela, bata eguerdian, bestea arratsaldean da, bestea ja arratxian edo gauean, eta Gipuzkoako pelota federazioak zigortu egin zuen, egun batean 3 partidu jokatzeagatik, eta berak federazioarekin tratua itxi zuen, esanaz, zigorre jarria zuen, baina eskuak erabaz zizko eginda bukatu ditut, eta hilabeteko zigorrak. Berak negoziatu zuen, hilabeteko zigorra jarri zieten, horrela hilabetean, ja eskuetatik osatu izango zelako. Txutxin Balda hundia, 8 txapelekin, txapel gehien lortu dituen lehenengo mailan, eta berarekin oso laguna izan zuen Iñaki Goikoetxa igeldokoa, hori 7 txapel lehenengo mailan eta bat bigarren mailan. Gaur komentarista lanak egiteko izango dugu laguna falta zaigu, Lazar etorriko da, lasai egon, Iñaki Lizasore jakin horia hundia baita, eta gatozen beraz finalerdi hontako protagonisten aurkezpena egitera. Miren Larrarte, jaiotzez bidanikoa dugu, Antigora lehenengo aldiz etorri zela badira 7-8 urte, oso umea zen orduan, 15 urterekin horrelako denen bat. Eta arrezkerozik, ume izatetik orain andra izatera etorri zaigu, asko aldu da, lehen berarekin jego naiz berriketan, eta noski ondo akoratzen dela, bai bere eta bai bere ama, lehenengo aldiz hemen Antigora etorri zeriren. Miren Larrarte bidanikoa, Bilabonako behartzana klubeko 22 urte, 1,67 zentimetro, 60 kiloko pisuarekin. Bere atzelaria, Errioxarra dugu, Andrea Capellan, Santo Domingo de la Calzadakoa, Miguel Capellan, seguro nik entzuna izango zenuten, pelotari profesional izan dakoa, eta arrolari bikaina, Miguel Capellanen alaba dugu. 18 urterekin, 1,68 zentimetro, eta 68 kiloko pisua. Hoiek, Gerriko Gorriz izango ditugunak. Gerriko Ordinez, Goiuri Zabaleta, Donostiarra, 15 urterekin, oraindik ere ozen eskauta duguna, 1,66 zentimetrorekin, 63 kiloko pisua, eta bere atzelaria, Itxaso Erasun, erabat ere kirulari familikoa. Bere aita Manuel, herrikiruletan aizkoran bezala segan oso trebea genuena, eta noski bere anaia, Jon, orantxe gutxira arte, profesional izan dakoa, eskuzko pelota munduan. Itxaso Erasun, Zizurkilkoa, 25 urtekoa, bera dugu hemen dakoagun kuadriletik zaharrena, 25 urterekin, 1,63 zentimetro eta 65 kiloko pisua, beraz. Gaztenak Goiurik 15 urte, zaharrenak Itxaso Erasuneko 25 urte, eta Gerriko Gorriz dauzkagunak, Miren Larrarteko 22 eta Andrea Capellanek 18 urte dauzka. Epaia lanetarako ia txapelketa guztian izan dugun Mikel Arroyo, eta gaur berarekin batera, Jon Uria, beste partidu askotan, lagun izan duen Arroyok Mikel Txoperena, baja dugulako. Eta esan dut gaur hemen 3 finalerdi ditugula.
hau aurkeztu berri duguna, emakumezkoen mailakoa, eta gizonezkoen mailan, bigarren promesa mailan, Xabier Rekalde eta Ogier Elortz izango ditugu. Gerriko Gorriz eta Gerriko Ordinez, Xabier Apaolaza 20 urteko Hernaniarra, eta Ander Arroita 19 urteko Arrigaurrikakoa. Eta azkenik nagusien mailako finalean, Oier Ormaetxe, Lezamako aurrelaria, eta bere atzelaria Unaz Landa barkatu, Oiartzungoa 19 urteko atzelaria. Eta kontrarioak, Jorge Fernández, Herrio Sarrau ere, Fonmaierkoa, eta bere atzelaria Adrián Azpiroz Irurtzukoa. Leon Castilla bota dute, txapa irera, zaka gorrientzat, eta ikusten artean, pelota munduan historia asko egin duten lagunak eragurtu izan ditugu, batetik Jontro urteetan kazetari lanak egindakoa gare baten aurrena eginen eta gero diario asko karian. Hemen txere gaur neurketa ikustera etorriena Oinatze Bengoetxea, pelotari profesionala izan dakoa. Zongo sake gorri ez, sakea urdin. Goiurik aterako du sakea. Gure erloja abia jartzera goaz. Zeirak eta 32 minutu irenean. Ordua, partideko lehenengo pelota gada jotzera. Goiuri Zabaleta. Sake atera du. Kapilanek zeitik ezkarrez. Goian dago, baleko erantzuna. Goiurik. Ezkarrez larrote jaso. Zabaletak ezkarrez etxakoa. Baina, ezkarrez ezin. Bate dauz. Horreinak irabazten. Goiuri Zabaletak egindako tantoa. Pelotakin ere egon da, emakumezkoen mailan zalantzarik, pelotako xoarekin jokatu, mistoarekin jokatu, hemen mistoarekin. Soinua, orentxe Oinaz Bengoetxa hemen kaitxa zeharkatzen. Pelota mistoarekin beste zerbait da, egia da eskuak gehiago mintzen dituztela, baina, gizonezkoen mailan berdin pasatzen da. Sakez egin du tantoak Goiuri Zabaletak. Sakez egin dako lehena, Larrarte sartu da bolea zerantzutera. Ezin izan du jaso. Ezin dozen handia somatzen dugu hemen. Hona da, zuek badekizu egin behar zuen, nahi baldin behar zuen bezure mat bideari, beti bezala, esanen nondik ari zeraten partida ikusten, asko oraindik oporretan, jaso ditugun bezala Andaluzialetik eta Urrutiagotik ere bai, eta edo ze ikusten duzuen partido ontarako, bestetarako, zerbait komentatu nahi baldin behar zuen, lasai, eta tartetxo bat daukagunean irakurri egiteko mezuelik. Kapellanek jasoa. Zabaleta, irutik ondo atzeratu. Esku inoz Kapellan. Erasun, ezkerrez, Larrarte, irugarreko atratik, jozartako atzera. Erasun, Lauterdik ez du gozatu, ezkerrez Larrarte jaso. Erasun, Lauterdik, Kapellan. Iruterdik, pelotakada bikaina, edarra. Erasun, bostardian. Larrartek txokoan utx. Hiru eta utx. Momentuz Goiuri Zabaletak bi tanto egin da, horietatik bat sakearekin, Larrartek utxegindako bat, markagailuan, hiru eta utx. Goiuri Zabaleta sakera. Hemos urteko neskatu Donostiarra. Urba. Sake arro atera du, badaki berak ere Larrarte aire zerantzuten trebea dela. Erasun, Kapellanen pelotakada. Eskuinez Erasunek eraman. Ezker Lartarren pelotakada Mitxi Zabalera. Erasun, Zabaletek bildu, ezkarrona joa atera da pixka bat. Larratek ezkerrez. Atzera Zabaletak. Kapellanen pelotakada kora. Lau eta huts. Momentuz ez gara partiduen ikusten ari, jokoan egindako tanta bat, galdutako bi, sakez egindako bestea, markagailoak erakosten dizkigun lau tantak hori esek. Urdinenak. Zabaleta. Hor da sakera. Laugarren kuadran bote egin. Eskuinez, zalantzako izan du, ezkerrez erantzuko zuelakoan, azkenean eskuinez erantzun behar, Zabaletak atzera, Kapellanek eraman. Erasun. Atzera Kapellanek. Ezkerrez eraman. Zabalera Larratek, boleaz Goiuri ondo.
Ezker Lararte Zabalera. Zabalean bertan utzi Zabaletak. Lararte jasoa. Erasunek lautu. Kapellan. Tanto peloteatu eta gogorra. Lararte utzi. Kapellanen pelotak da bikaina. Markagailan lauta etxokoarekin daude, baina ez dakiz zerretik oraindik eta asko zazarekatuago ikusiko dugu markagailoa. Zakun nago gorriak susperraldia berandu baino lehenago izango dutela. Ezkerrez atzeratu Zabaletak. Kapellan. Erasun lautu. Larartek ezkerrez. Zabaletak. Ezkerrez Kapellan. Zabaletak. Lautik. Ondo lagunduz erasuni. Kapellanek jaso. Zabaleta txekoan. Larartek ezkerrez utx. Bost eta utx. Ez dira bat ere ondo hasi gorriak. Urdinak bost eta utx, baina bostan doitatik 3 urdinak galdutakoak. 2 Lararte galdu dituenak, Kapellanek galdu dena bat, eta sakearekin Larartek Zabaletak bat egin du, Larartek utx egin duena. Gauta utx. Ez dakit peloteak gerriz egiteten nezote iren hemen kantzan. Hemen datuz, utpizka bat kontrakatza mota eta oinetako akor guzti hobeto txikitzeko. Begira. Batek mezua lehenengoa. Goiuri izan Donostikoa, Leitzakoa. Bueno, guk hemen erosetako prezioan saltzen ditugu gauzak eta pasatu diguten fetxan ala zan digute. Fitxan ala zan digute. Azkarrik asko. Goiuri zuzenduta Leitzakoa. Ezkerrez Kapellan. Atzera Kapellanek onda. Ezkerrez erasunek, zeitik. Lararte. Eskertzuko da, gure entzuleak hain zintzo portatzea eta hain erne egotea. Ezkerrez Goiuri, Zabaleta Legitzarrak utxe egindako pelota. Hor bukatu da, hauen bolada. Badazpada begiratzen azpitza, baina akazpanago, fitxan. Zaten diade, beraiek pelotariek pasatutako fitxa dela, eta hor ala saltzen dela, bizien nintzen begiratzera, tanta jokoan dagoenean, Lararte dezakea erasunek erantzun, eta Kapellanek igarregotean sartu, ezkerrez Zabaletak eraman, Lararte Zabalera gurutzatu, Zabalean utzi erasunek eta tanto. Polita. Segeta bateka. Inigo Aizkaren, Euskal Telebistako lan egiten duen kazetariaren mentza daukagu, terezego. Joan begiratzera, pelotariek berei izkiguten datoak. Eta hori jartzen du. Goiuri Zabaleta Rodríguez, Jaiotzaz Donostiarra, kluba aurrera pilota eskola. Ezkerrez Zabaletak. Kapellanek irutarritik. Bostetik jaso erasunek. Kapellan. Txokoan utzi. Ezkerrez Zabaleta jaso. Ezkerrez Zabalera Lararteko sondo. Erasunek eraman. Ezkerrez Kapellan. Zabaletak Zabalean utzi. Ederra tantoa. Zazpi eta bat. 3, 5, 6, zazpi tanto betatik momentuz egindako 2 bakarreira eta 2ak Zabaletak egindako. Pelotariek atxeden txiki bat, eta atxedenetan badekizu egiten dugun. Hemen Antigoko tabernatan jarraita izaten dute telebista, torneoa jarraitu alizateko, eta horko bezeroak eta tabernariak agurtzeragoaz. Ezkerrik asko, Josemani Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri eta Zarika. Eta horiekin batera noski, gure eskarruna baita ere, lanean ari diren lagunei. Zuentzatko irudiak bidaltzen ari diren Iñaki Etxenike, Ander Etxenike, Manes Crespo, Manes Alkezar eta Juan Magarridori. Eta etorri zego, Iñaki Lizaso, Arratsaldeon.
esango dute eskerrak eta kien bat badatorren partidua komentatzera. Egin ez da, 7 eta 1, Bai. badakigu Goiuri Zabaletak asko jokatzen duela eta maila hontan. Duda bat, barkatu Iñaki. Fitxan daukagu, bera bigarritako fitxan Donostia harrela. Gero badakigu Leitzako aurrerakoa dela. Nungoa da? Donostika da Leitzaka? Leitzarra. Jaiotzez Leitzarra. Nik esango nuke Vale. baietz. Bai, berehala jaso dugu, nik esan orduko Leitzako Donostikoa dela, berehala jaso dugu eta, bueno, bere fitxan hori geneukan da horregatik. Eta Larrarte bai, Larrarte jaiotzez bidanikoa eta zuen klubekoa, biharzanakoa. Bai, eta itxasoz izurkilarra. Bai, Jon bere anaia pelotari profesionala izan dakoa, eta aita Manuel ere, herrikiletan aparta genuena hemen da. Eta Jon Erasun, barkatu, txapelketa honetan, Bai. 3 kategoritan irabazi duen irabazitakoa. Bai. Tanta jokoan nenean, dena komentatzen nuen, ondo akordatzen izela, Miren Larrarte barain dikun mia zenean, 15 urterekin, lehenengo aldizen utzara etorri zenean, da handiko nuntza, ara, eta ze politaria zen, eta ze pelotika dugun, Goiuri Zabaleta, ezkerrez txokoan egindako tantoarekin, 3 eta 1, 8 eta 1. Goiuri Zabaleta gainera maila honetan zuloa ikusten, bueno, oberena da, gazteena ere bai agian, baina oberena ere bada, eta bueno, diferentzia markatzen da. Zenion berandu txotorri zarela, federazioan ere egin beharra dituzu, eta... Bai, efemeride oso berezia daukagu datorren urtean, abuztuaren 5 edo 8 horrentxe zalantza dakat, 100 urte beteko ditugu. 100 urte, Gipuzkoako Pelota Federazioa. Eta hegoaldeko federaziorik zaharrena. Euskadikoa, Gipuzkoakoa... Eta zerate 100 urte hori begira gauza prestatzen edo? Hori da, ekintza bereziak egin behar dira, merezi du horrek. Merezi du. Eta iparaldekoa izan zen lehena, 2024an, 1924an sortua, eta gero Gipuzkoakoa izan zen, eta ondoren etorri ziren beste guztiak. Bizkaia, Araba, Espainia eta denak. Erazunek adutako pelotarekin, bigarren tantoa Gerriko Gorriz ditugunentzat, 2 eta 8, horretik ere asko gelditzen da, baina demora berehala pasatzen da gauzak antolatu behar direnen, Buruan gauza asko eta denak egiteko demora falta. Bai, eta ideia asko dituzu, eta batzuk gauzagarriago izango dira, beste batzuk ez, baina, bueno, saiatuko gara aldan, bueno, pilota zalearentzat, klubak guztiak kontutan hartuta, aldan ekintzarik berezi eta politenak antolatzen. Seguro ondo egiten duzuela. 2 eta 8, Miren Larratek ateratako sake, Erasunek ezkerra jaso. Larratek ezkerra Zabaleta jasoa. Ezkerra Larrate txakoan, Erasunek ezkerra jaso. Nik komentatzen nuen partidua zeran, ja artean lau eta uste duenean, asko ere gehiago espero nuen, eta oraindik espero dute gorrien gandik, eta oraindik eta ere partidu orekatuagoa ikusiko genuela, ze iritziko zara Iñaki? Bueno, nik Larrarte, aurrean zuloa egin dezakela. Hala, ze ondo. Iruditzen zait orain bezala. Ze tanta politak enda Miren Larratek hirugarrena. Bai, batez ere ezkerrez min asko egin dezake, ezta? Baina, bueno, azkenean atzean Itxaso Erasunek kapeian eusten baldin badu, hortxe hongo da, ezta? Aurrean nork bilatu zulo handiena eta atzean agian nork utxegin gutxiago. Ez zer ikusi hasierako zati hori, zakit utxegite asko egon diren. Bai, Miren Zabaletak Miren Larrate bi galdu ditu, Andre Kapellanez bat galdu du. Eta Erasunek bat galdu du, markagailuan 3 eta 8. Egindako gutxi daude, egindako bat Larratek eta Goiuri Zabaletek egindako 3 iratiko bat sakearekin. Sakera Miren Larrate, 3 eta 8. Sake harro atera du, laugarren kuadroan botekin ez, Erasunek eraman. Jetxi, Kapellanek, ezkerre Zabaletak, Boleaz Larrarte oso ondo. Ezkerre Zabaletak, Kapellanek lautik. Ezkerre Zabaletak, Zabalean Larrarte, dejada. Berak nahi baino arroago ondo jaso du Zabaletak. Ezkerrez Kapellan. Ezkerre Zabaletak ondo atzeratu. Kapellan Zabalera pelota bila, justu eraman du. Zabaletak etxakoan, tanto. 9 eta 3. Bai, nahi irutzen zait, Kapellan oso edo hausgoz beteta dagoelako, baina oinez bezala joan da pilotaka da hori eramatea, justu eraman du, nire ustez errexago eraman gartzen pilotaka da, eta gero Larrate saldutak editu da, eta Goiorik oso ondo moztu du. Atzo Iñaki elkarrekin ginen, Natanon, Altunak eta Razustak irabaziteko partida, Pello Etxeberria eta Zabaletaren kontra, 22 eta 15, errez hasi ziren Altuna eta Razusta, 8 eta 11 eta bat, zema tanto ederre egin zituen Jokin Altunak. Atzokoa izan zen katalogo bat jarriko da genuke. Ikaragarri kontra.
eta gero usegitzen dituen batzuk 3 edo 4 txapa bete-betean, kontrakantxako arresta bete-betean, bueno, bestela ze izango zen atzeko. Atzo nik uste nuen aberia handiagoa egingo zutela. Gero, hoxe zu esan ezela, agian erlaxatu egin ziren, eta Zabal eta pelotakada batzuk eta luzatu zituen, eta ondo. Eta Goiurik orain egin duen gantxoa ere bikaina, Bikaina, ederra izan da. Ezker gantxoa Zabalen sartutakoa eta 10-3. Oso bizkordi joala partidua. Neurketa hasi zaigula, 14 minutu eta markagailuan 10-3 urdinentzat. Saka atera du Zabaletak. Ezkerrez Kapellane jasoa. Erasun katza erdi-erdian. Kapellanen pelotakada. Erasun dautik. Ezkerrez Larrarte. Erasun. Kapellan. Horregatik gaur litzatek alako kuadrilla. Iparrek ere nahiak kuadrilla handi bat etorria, lau agurtu ditu bintzat, oinaz bingoitxea ere hemen da. Bai, Iñaki Baraina ingoa ere, bai. Baraina ingoa pelota taldeko arduraduna. Elkarrekin dira. Erasun. 10-3 partida urdinentzat. Urdinak Zabaleta eta Erasun ditu. Ara, ezkerrez Goiuri Zabaleta gora bota duen pelota eta kaldu duen bigarrena. 4 eta 10. Bai, hori merdut, ez da pixat gehiago landu. Eta agian aprobetxatu, Erasun oraingoz ez da pelota asko arrotzen ari. Frontixerritik berari da pilotaka asko jotzen, eta bueno, Kapellanek ez badute Erasunen ezkerra ere bilatzen, kostako zaie, baina bueno, oraindik partida dago. 4 eta 10. Zer iruditzen materia da? Pelotaz da iruditzen inekin? Bueno, nik uste behaientzat pelota geixo ere jartzea badagoela hemen. Txapelketa hasi zanean, ez da ino antolatzaileak eta galditu zidan peloten arira, ez da, pixkat gehiagi jartzea ere bildurra, gutxiki jartzea ere gaizki, baina bueno, hauen pelotak azkenean mixta dira, eta ez dira oso biziak edo salida hondikoak, eta orduan bueno, aukera ematen du pixkat geixio jartzeko. Urrengo batoreko beharko du, urten hauekin. Agian saskian dagoelako pelotarik, izan daiteke. Markagailua 4 eta 10. Bida. Kapellanen pelotakada bikaina. Bostean botekin ez jarri du eraman Erasuneko ondo. Larrartaren biparetakoa, Zabaleta jaso, Kapellan, iruterritik, Erasun. Kapellan, ezkerrez Erasune jaso. Larrartek aukera, gantxo Zabalera derra, jaso Zabaletak. Atzera Larrartek. Bi urdinak pelotaren bila eta azkenean Zabaletak eraman du atzetik. Larrartek, bildu, Erasunek ezkerrez. Eskatu Kapellanek, utzi Larrartek, atzeratu Herrio Txarrak, Erasunek eraman. Larrartek irutik. Zabaleta oso ondo, Zabalean utziz. Ze ondo, miren Larrartek nola engainatu dituen Zabalera etorria zen pelotaren bila. Eta Bidaniarrak Zabaletik etxokoan jarri eta markagailuan 5 garruna. 5 eta 10. Tanto polita. Eta ondo dominatu dute, Kapellanek oain kontan pelota astindu du, altura bilatuta Erasun atzean eduki du. Horragian Erasun nekatuta eta ez da txokora jetxi ez da. Baina tanto polita eta Larrartek ongi bildua. 5 eta 10. Sakeri oso porbetxe gutxi ateriaz. Momentuz tanto bakarra, bera Zabaletak egindakoa. Larrarte. Horda miren. Zabalean bote egin. Erketeratako sake, Erasunek ezkerrez eraman. Larrarte dejada txakoan. Zabaleta jaso. Larrarte dominatzaile eta Zabalean ezkerrez. 6 garna. 6 eta 10. Eskumuturutxarekin, goxo ederki zabaldu du. Eskuak erakuste zizkian lehen amirine, bai, pixka bat azita dituela, baina ez hainbeste ere. Zira, esku fin horietakoak, baina nahiko finak, bai. Ez da pixka bat landuta dituela, baina ez dira gehiagik astikatutakoak. Gero, alabeharrez, eskutatikan eta maiz sufritzen dute ere. Eta egia da, pelota partia asko jokatzen nahi dela, udaran zehar.
eta pelota honek ere, bueno, esan da bezala mista dia, gero atako gehiago jarriko gozatu ere gutxiago egiten duzu, eta neurri hartzea ez da erresa. Baina bai, zazkate kaiuak edo, ezta? Zeman neska amukumezko dituzu behar zanen? Datorren ikasturtian nagusi mailako 4 egongo die, Miren Arriaga bihar jokatuko duna, Itxaso Erasun eta Miren Larrarte eta Irati Zabala. Irati Zabala ere hartzenan hariko da, eta gero entrenatzeko taldean, Nora Mendizabalan doa indarra, eta Goiuri Zabaleta ere etorriko da, datorren ikasturtian zer, seikote polita egongo da nagusi mailakoa. Eta gazetxoak? Eta ikasten da ibinak? Daukagu beste talde bat, nik deitzen diotan gazteen taldea, esaten du, infantil, kadete horko, beste boskote bat badugu. Baina, proportzioan oso zaila da neskak erakartzea eskupilotara batez ere. Eta pilotara oro har, Baina da kada bigaina, Miren Larrartek emandakoa eta kontrakantzatik Zabaletak ezin jaso, 7 eta 10. Larrartek ezkerrez oso onbidaki hori egiten, eta saiatu behar du, ezta? Ezkerrez ongi luzatzen du eskuinez, baina hobeto batzutan. Eta gerturatzen nahi dira, 7 eta 10. 7 eta 10. Eta esaten izun bezala, nesken pilota, badaude, baina ez daude horren beste, eta azpitikan ere, badago lana egiteko, eta bagabiltza, baina proportzioan, badaude beste hainbat kirol, talde kirolak batez ere, voleibola dela, futbola dela, saskibaloia dela, eskubaloia. Emakumezkoetan ez zertxeak izan pasatzen dela eta toki askotan pasatzen dela. Bai, alaxe da. Korri beste bat egin dutela Iñaki eta 2 tantora etorri direla. Bai, tanto celebrea, pikea jodu etzun espero. Esango dugu, galtzen egon direla 8 eta 7 tantoren aldearekin, eta orain 2 tantora etorri direla 8 eta 10. Larrartek sakea dira. Bai, agian etzen normalena ez da 8 eta 1 hori, eta orain... Nik aseran motibo gehiagirik gabe ez nuen Goiuri Zabaleta zagutzen besteak bai, eta pixka bat gorrik izaten zitzaian, esaten lau eta hoiz, espero dira, ala nahiko nuke bintzate orekatuago joatea, ze azkenean pelotazaleak nahi duena, erazinek irabazita ere, markagailu bintzate estuak horekin, eta ez aldea handiarekin erabakitzea partiduak. Erasun, ezker Larrarte txokoan oso ondo utzi du. Zabaleta jaso, Larrarte txokoan. Zabaletak ezkerrez jaso. Erasun Zabalareko bidea hartua zeukan. Atzera asko binez Kapellanek. 5 erdiek Erasunek eraman. Ezkerrez Kapellan oso ondo. Eta loratu atzera, Erasunek 5 batik eraman, ezkerrez Kapellan. Zabaleta. Lautik Kapellan. Ostean, Erasun, txokan utxegen du Miren Larrartek. 11 eta 8. Ezerretzen pelota, tenteka eta gainera etorri zaio. Ez da ondo jarri eta aukera polita zuten tanto bakarrea jartzeko. 11 eta 8. Estadistikak errepasatzera orduan, Zabaletak jokoan 4 sakerekin bat, guztira 5. Miren Larrartek 4 egin ditu eta zerari den Andrea Kapellan tantorik ez du egin. Bat galdu du eta Itxaso Erasunek egindako bat dauka eta galdutako 2. Ezkerrez Miren Larrartek 3. batatik bikaina eman dira. Erasun eskatu Kapellanek, seguru ez zuela egin duena. Atzera Zabaletak. Ezkerrez jaso Kapellanek. Erasun, pelota bila 3. kuadroa eta arrimatu. Kapellanek atera lautarele. Zabaletak 2 atzera. 5 Kapellan. Zabaleta txokoan. Larrartek botera, ezker zindartzu Zabalera. Airez eraman Zabaletak. Kapellanek 2 erditik bikaina pelotaka da hementxe Zabalera atzean. Geure ondoan 5 erditik, Erasunak ezin eraman. Irristi inoela pixka bat, agian berandu ere ibili da. Denbora bazuen, hankak ondo jarrita pelota ondo eramateko. Baina pixo justu iritsi da eta gero hankak, eskuineko hankak alde indio eta beso utxakin bota dio kolpea eta ezin izan du. Kapellani apuntatzen digun tantoa, Kapellanek egindako lehena. Bai, pelota luzea izan da eta... Eta geniona,
Ikusentzuleok, aukera daukazue, mezuren bat bilatzeko nahi duzuna esan, nahi duzuna komentatu, partio honen inguruan, edo gero izango ditugun promesa edo nagusien mailako neurketen inguruan, besterik gabe, nondik ari zareten partio guztien komentatu nahi baldin mazue, lasai izan. Pelota bikaina ez zuen erreza erasunek eramandako. Larretek atzera berriro. Errebote ondotik eramandu. Kapellanek ezkerrez Zabalera. Zabaletak ostetik. Larretek gantxoz asmotu gabe. Zabaletak Zabalean. Larretek ondo jaso. Eskuinez erasun. Larretek etxekoan utzi, Zabaleta jaso. Ezkerrez, Kapellan aire sartu da pelota horren bila. Ez du eraman. Baina Goiuri Zabaletaren meritu. 12 eta 9. Baita hortxe gerturatu dira, baina ja beste bitanto eginak urdinek. Eta Kapellanen bidea horri izan behar du, pelota luzatu, erasun bortxatu, Larretek aukera aukitzeko, eta batez ere Goiuri Zabaleta hor dakote partidua gorriak atzen. Sake Zabaletak. Kapellan. Erasun Lautaretek. Ezkerrez Larretek Zabalean. Erasunak bildu. Kapellan laugarren kuadratik. Zabaleta pelota bila laugarren kuadratik. Jetzi. Ezkerre Miren Larretek. Zabaletak irutik. Lautaretik atzeratu Kapellanek. Erasun. Etzi Larretek. Kapellanen pelotak ada bikaina. Zabalean erasunek eraman. Larretek atzeratu. Erasunek eraman. Horren auzkirpareta joeta gero. Dejada Zabalera Larretek. Tanto, bikaina. Miren. 10 eta 12. Oso ondo bota du eta iritsi den arren, nesu bihatzpuntakin da traketxe mandiola. Eta irrista xamarrote da biltzan sentsazioa. Onuntzara askotan atoz zeketor oinetoka guzti, gehiago itxasten diren, baina ez. Hirugarren liz Iñaki Torre ira bitantora 8 eta 10ean lehenik, 9 eta 11 ondoren, eta hirugarren liz orentxe 10 eta 12. Esan egiten bezala, partida dago oraindik. Partida dago oraindik, eta 10 eta 12, eta bueno. Sake atera du Larretek ezkerrez erasunek txokoan eraman. Jaso Larretek. Eta esan berrik ez dago, Antigoko pilotalekua, dena bete zaigula. Ez da zaila betetzeko, 3 lagun eskas sartzen direlako, eta jendea galdezka datorra larumatea jokatuko den finaletarako, sarrerak hartzeko zarregin erden, larumatean bertan etorri beharra dago. Ez du balio, aurrez salmentak ez du balio, eta baki larumatean bertan goizeko 8 jenderik hemen erango dela. Miren Larrarteren boleak, Iñaki Lizaso, bikoteko horriak tanto batera ekarri ditu 11 eta 12. Eta oso ondo bihurritu du, pikea bilatuz, eta bueno, partida gezaiz norabide hartuko du noen kontan. Gogoratuko dugu berriro ere 8 eta 7 tanteren aldearekin urdinak irabazten egon direla. Larrarteren sake erantzun erasunek, Kapellanen pelotak da atzera, arazoak erasunentzat. Eraman justu, Larretek ezkerrez Zabalera ez du asko ireki, erdien eta eskura utzi dio Zabaletari. Kapellanen pelotaka da. Bosterren erasun justu ailegatu da pelota txokora, Larretek ere txokoan utzi, Zabaletak, sotamanoz Kapellan, eskuinez erasunek azeratu, ezkerrez aire oso ondo defentsan Kapellan, keinu egin, Zabaletak erasuni utziz, Kapellanen pelotaka da, ona da, justu libratu da ezkerman, falta izatetik Larretek Zabalera gurazotu nahi, Zabalean dejada eginez, Zabalean dejada eginez Goiuri Zabaleta, Larrarte ondo jakatu da, txokora bidelena izan du, eta pelota txapa hartu du, Miren Larrarte galdu duen laugarren pelota. 13 eta 11. Eta tanto batera baina berdintzerik ez dute lortzen. Ezin harrapatu. Eta gainera aukera dute, erasunek 2 pelotaka da jo ditu kustu txapa gainera iritsi direnak. Eta Larrartek gero ontxe eskuan eduki du, ezta? Eta txapa. Ontxe zure mezua irakorriet. Ezin aparkatatu zenbitzala. Denboraz nenbilen, justu nenbilen, baina, berez aparkatzeko eta tokia... Bestelare izaten da, eta gaur bezalako goraldearekin, da gero hemen nahi izaten dugu deno frontoitik gertu aparkatu. Atzera, Goiuri Zabaletak eta hemen egin du berez 7. tantoa. Eta oso ondo, 14 eta 11. Ezkerrez, inoretzegoen tokira bota du. Eta tanto ederra. 14 eta 11.
berdinketarik gabe dijoa partidua. 5 eta utxekoarekin hasi dira urdinak, Zabaleta eta Erasun, 5 eta huts, 5 eta bat, 8 eta bat, 10 eta 3, tanto batera arrimatu bai galtzen ari direnak 11 eta 12an, baina berriro iges egin dute orain 3 tantoz, urdinak. Zabaletaren pelotaka da. Ezkerrez jaso Larartek. Erasun. Kapellan, huts. Kapellan egaldu duen bigarren pelota eta markagailuan 4 tantoko aldea. Eta hortxe zeuden, eta ezer askorik egin gabe, 15 jundia, eta Erasun ez dabil dominatzen atzean, esango dugu, gozaka itxamarragian, baina ez du galtzen. Hori da, seguro hori da. Ez du galtzen, eta... Kapellanek gehiago gozatzen du, baina dena eramaten du. Hori da, eta kapellan galtzeiago. Eteni daukagu jokoa, beraz, auzoko tabernetatik buelta eman behar dugu. Hore bezeroak agortuz. Markagailuan 4 tantoko alderekin ditugunean urdinak, 15 eta 11, agor bero bat, Josimagi tabernakoei, platerokoei, Antigoko bodegoiko lagunei, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Mentaberri eta Zarik. Sake Goiuri Zabaleta Leitzarra dut. Hor da Goiuri. Lauaren padran bote egin. Sake gurutzatua, ezkerrez Kapellanek erantzun. Erasunen pelotaka da, ezkerremen gora. Erasunek galdu duen 3. Markagailuan 12 eta 15. Esan duguna ez, arrotzen hasi den hontan utxe egin duzta. Hor da miren. Erasunek, justu eraman, txokan utzi Larartek, tanto. Ondo miren Lararte sake, bueltan hortxe ezkerrez pelota baliatuz txokoan. Eta 2 tantora, 13 eta 15 tanto politak egin du mirenek. Bai, dejabe gile ona da, Lehen eskuine txapako du, baina bueno. Hortxe daude berriz. 13 eta 15. Bihar ere gogoratuko dugu, 6 herritan dituguela partiduak. Ahaztu gabe, Reala jokatzen duela bihar, beheretzit egiten noski, eta pelota zale badoino gehiago izango da, hemendik perseka eta korrika da noetara joango dena, baina hemengo itzordua bihar ere 6 herritan. Kapellanen pelotak da bikaina, erarki ari da gozatzen, baina Erasunia dena ari da batera. Kapellan beste bat atzera. Gorrir ustez hor dokate partidua. Larartek ezkerrez Zabaletak, 3 herritik jasoa. Eta baizto jarri. Ezkerrez Andrea Kapellan. Erasun. Kapellan laguarren padrotik. Ezkerrez justu eraman du Erasunek, ezkerrez Zabalera Mirenek eta tanto. 14 eta 15. Bai, Tanto batera. Bai, justu eramandako 2 bazituen Erasunek, eta orain Lararteko ongi zagaldu du, ezta? Agian eramateko zen, baina nahiko bortxatuta jodu bolea eta ea berdintzen duten. Hau zen, lehen gogunean zeten izan bezala, tantoak apuntatzarek orduan, zalantza sortzen zaigen, ezta? Zein imango diot, Mirin imango diot, edo Zabaletari imango diot galdutzako zat, Larartari apuntatu. Hori, beste batek Zabaletari emango lioke utxekin da bezala, baina guk egindako zat Larartari. Zabaletak laugarreko arrotik. Ezkerrez Kapellan. Zabaletak 3. Kapellan 3 ezkerrez. Ezkerrez ondo Erasun. Larartekeño egin da utzi Kapellani, honen pelotaka da indartsu atzera. 5. kuadroan. Ezkerrez Zabalera, bikaina, miren. 5. kuadrotik bai eraman du Erasunek, baina ezkerrez Zabalera gurutzatuz. Partiduko lehenengo berdinketa Iñaki 15. 15 kosta zaie berdintzea, baina bueno, lortu dute. Gantxo oso nahi izan da, azkenean,
frontoi honeko isedu ez da, Zabaleko marra bilatu ezkero, tanto iteko aukera asko ez da, eta ederki bilatu du marra, eta tanto. Atera duzak Larartek, erasunek aso eskonez. Hiru derretik Kapellan. Jaso Zabaleta. Boleaz Larartek. Zabaleta jaso. Ezkerrez Kapellan. Kantxa erdian botea. Eskuinez erasun. Kapellanek lautik utx. Kapellanek aldu duen hirugarren pelota. Berdin du bai, baina ezin markaioen aurretik jarri. Aurretik Zabaleta eta erasun tanto batez 16 eta 15. Bai, gehiago jotzen ari da, baina utxegin ere mordoska gehiago. Saeka Zabaletak. Tanto. Hor txoste ginezkero, eraman ezina, Iñaki. 17 eta 15, Saekarekin lortu duen bigarren tantoa. Bai, eta ezker pareta bilatzea, maila hontan eta beren joku klasean oso garrantzitsua da. Eta horregatik, erdian eta uste baino asko zoeko da. Bintzat pareta ikutu itea, ez da? Eta horrela egin tantoa. Tanta jokoan da, bi tantoren aldearekin Zabaleta eta erasun aurretik 17 eta 15 Larrarte eta Kapellanen kontra. Zabaleta giroterritik ezkerrez, kantxa erdian botea. Kapellanek eskuinez eman. Erasun. Ezkerrez Larrartek, tanto. Larrartek egin duen 10. tantoa, 17 eta 17. Bai, gehiago gurutzatuko zuelakoan Zabalerako bide hartuta zeukan Zabaletak, baina erdia gelditu zaio eta jarrea zinatu nahi izan duenerako, ezin ezua 17 eta 17. Bai, eta ikusten da ez, hanka busti dira, eta behin norabide bat edo hartu ezkero ja, gero rektifikatzeko edo norabide zaldatzeko, arazoak dituztela ematen du. 17 eta 17. Sakea atera du miren Larratek. Erasunek erantzun. Ezker Larrate txokoan tanto, ederra. 17. Oso ona, sakea luze atera du bintzat, ezker pareta ez daudi nabitzetu ere, eta gero... Partiduko bigarren berdinketa. Bueno, partidu polita de Iñaki. Bai, egindako asko. Egindako asko. Etorri nahi zenetik asko. Mirenek guztira 11 egin ditu. Goiru Zabaletak jokoan 6 sakerekin dik guztira 8. Kapellanek bat egin du, eta itxaso erasunek beste bat egin du. Sake gurutzatua, erasunek bostarretik eraman. Kapellan. Larrartek irugarren kabetak. Bueno, pelotan aitatu dugu, baina, badirudi denak antzeko izango ez, ez da biltza pelotak aldatzen edo esango dugu, eta jokatzeko pelota politia da, eta Kapellanek hortxe du errebotea, ez du oso urrutu. Momentu ez dute pelotari sartu errebotean, baina gertu jarri bai. Larrartek airez eraman. Zabaletak irutik. Larrartek biparetakoa, miren bikaina. Airez jotako biparetakoa, lehenengo aldiz, markagailuan gorriak aurretik. Tanto bikaina egin du Larrartek. Bipareta jodu, arroxa marreta zen, baina guztiz engainatu du Zabaleta ez zuen espero, eta behin txokora abiatu da, eta esan tanto oso polita. Lehenen aldiz markagailuan horretik. Eta egia da, markagailuak ala adirazten du, baina jokoan era izan da. Urdinak gehiago izan direla lehenengo tantoetan, baina ja bigarren faseotan gorriak gehiago dira. Bai. Larrartek atera sakea. Ezkerrez erasunek eraman. Gehiago dominatzen ari delako, eta... Miren egutx. Larrartek aldu duen 5. pelota. Partidu hirugarren berdinketa. Ez zuen aukera txarra. Txapagainan moztu nahi izan du, baina bete-betean pelota txapa hartu du. Markagailuan 18. Lehenengo tantoetan ez bezala azkenengo hauetan oreka. 15 egon dira, 17 egon dira, eta orain 18 daude. Zabaleta. Goiduri 15 urteko neskatoa sakean. Kapellanek jaso. Irasun dituterretik. Kapellan. Erasunek eraman. Arrima dutako pelota, Kapellanek ezkerrez atera. Zabaleta pelota bila laugarren kadora. Larrartek, irutik. Erasun.
Ezkerrez Kapellanen pelotakada bikaina. Erasunek eraman. Txokoan utzi Kapellanek, jaso Zabaletak. Kapellanen pelotakada indartsua berriro atzera. Erasun zigortuz oinorek zeitik eraman. Utzi Larratek. Kapellan atzera. Erasun oso seguru jokatzen. Kapellan egora. Tanto guztia domina dut eta gero utzekin. Eta Larratek izan ditu bi aldiz sartzeko bi aukera ditu. Eta ezakit bildurtu egin den, garai txarra dalako akin etxeiteko. Eta Kapellanek galdu den beste bat. 19 eta 18. Oso utxarte gutxirekin partidua, eta ia 40 minutuko jokoa, bada zerbait inaki. Bai, pelotan. Kapellanek atzeratu. Iasun. Kapellanek ezkerrez. Erasun, kantza erdi-erdian, lauterritik. Ala moduzko biperetako bota du Kapellanek jaso Zabaletak. Kapellanen pelotaka da. Larrarte. Lauterritik Erasun. Larrarte pelota bila irugarreko da eta ezkerrez ondo jarri atzean. Erasun. Eskatu Kapellanek, utzi Larrartek ondo. Atzean pelota arrimatua. Eskuinez ala ere. Erasun Zabalera ze ondo gurutzatuen din Larrartek partiduko 19. Artista dago, miren, Oso zaila zen, egin duena, oso azkitik hartu delako, baina eruritako pelota bat zen. Erasunek ikututa bota duen pelotaka zen. Eta teknikoki oso zaila eta... agian, partiduko tantoriko honena ez, dakit izango zen, baina... Tanto ederrazko egin ditu mirene, baina hau ere bai. Zabaletik txokora egin dakoak eta biparetako bat, ez. Honak egin ditu eta hau ere bai. Hor da miren Larrarte, 22 urteko bidaniarra. Zake gurutzatua. Erasune bosterrietik etxokora erantzun. Larratek etxokoan utzi. Zabaleta jaso. Larrate zotaman ozeman. Erasun iruterritik. Kapellan. Ezkerrez, emozio azkeneko tantor arte izango dugula dudarik ez dago. Kapellan. Lautik. Bostetik Erasunek eraman. Larratek etxokoan utzi. Tanto. Orain arte ez duen suerte. Berriro lehen bezala suertekoa. Gaizki jotako pelota, Zabalera bota nahi, eta hor txokoan gelditu. Goiuri Zabaleta Zabalerako bidea hartuta. Itxaso Erasunentzat atzetik aurrera joateko berandu, eta tanto baten aldearekin gorriak 29 aurretik. Bai, lehen kontra agian izan duen suerte hori horrengo honetan. Alde dukidu, aurreko gantxo bat antzeko izan da, baina eskuan hobeto sartu du, duzut orain behazko potoloarekin horritzulka jaudela. Eta, aurretik joteko garai ezin hobean. Sakea, miren Larraterentzat, sakeari oraindik ez dio etekinek atera, inaki. Ez dut handarik egin. Goiurik bi lortu ditu, 2 eta utxeko eta 7 eta 15. Eta Larrateko oraindik ez dut handarik egin. Bai, esan paretera, ezker paretera bihur ditu arrimatutako hori geztu. Ezker paretera bai, baina nahiko errex atera dienak. 29. Miren Larraterentza sakea. Hor da miren. Sake atera du. Erasune jasoa. Larrateren pelotaka da, gozatu gabe. Erasunek ondo eraman. Kapellan. Lauteretik ezkerrez. Zabaletak. Bitik indartsu atzeratu. Kapellan atzerak akorrika doa. Bostaretik eskuminez eraman. Zabaleta jasoa. Irutik Kapellan oso ondo. Erasunek ere azeronlako defentsa. Larrate Zabalera gurutzatu. Zabaleta jaso. Gorriak tanto dominatzen. Larratek atzeratu. Erasun. Bostetik. Eskuinez atzeratu Kapellanek. Erasune bostetik ezkerrez eraman. Larratek. Erasun iruterritik. Kapellan, dejada txokoan. Ezkerrez dejada txokoan baita ere. Zabaleta tanto.
ez du dejada ona bota. Kapellanek ez du dejada ona bota. Goiuri Zabaletak arro, baina ez zuten gorriak alakorik espero eta begira, oginako berdinketa. Tanto Xeleberri egia esan, Kapellanek oso momentu txarrian bota du dejada, ez dela nahiko traketxa. Eta gero ez dira adiegon, edo batak eta Goiurek eri ez du dejada ona bota, baina ez dira adiegon, ez dira elkar ulertu eta hogeina. Sake Zabaletak. Sake laburra, irutarri atera du, Kapellanek jaso. Zabaletak bitik atzeratu. Eskuinez jaso Kapellanek, Zabaletak ezkerrez. Atzera eskuinez. Jaso Erasunek, ezkerrez Larratek atzera. Erasun. Kapellanek eskatu. Eskuinez Petxi. Ezkerrez, goian baina barruan Zabaletaren pelota. Larratek aukerakoa, atzean gurutzatuz jartzea erabaki du. Bostetik Erasun oso seguru. Larratek ino egin da utzi. Kapellan kontuz gora. 21, Kapellanek aldu duen bosgarren pelota. Orain ere gorriak hortxe ondia. Dominatzen, baina Markagailoko mutikoan ahaztu da. Gorri data apuntatu eta berehala jendeak piztu. Bueno, 21 eta 20 azkena izan litekeena. Sake atera du Zabaletak, Kapellenak ezkerrez erantzun. Zabaletak irutik. Irabazlea larun bateko finalera. Partio honen merezi, 21 izatea gutxinez. Larratek ezkerrez jaso. Zabaletak irutarritik jetzi. Larratek ezkerrez. Zabaletak aukerako pelota. Bibaretakoa! Jaso Larrarte Zabalean utzi, atzera Zabaletak kanpora. 21 da. Bueno, eskatuta, Ze pelota galdu duen Goiuri Zabaletak. Ea damutu behar duen egin duenaz. Eskura izan du. Larrarte lurrean aukerari gabe, atzean ia buena egitearekin nahikoa zuen, eta atzera jo eta kontrakantzara. 21 da, zenion merezi zuela 21dakoa, mentxe Iñaki. Eta, bueno, emozioa gehiago ezin da eskatu. Larrarte sakera, sake atera du, sake arroa. Lauter dian bote eginez jarri, ezkerrez Erasunek erantzun, Larrarte gutxi, Kapellanen pelotaka da, Erasun bostetik, Kapellan irutik. Jaso Zabaletak ezkerren majoa, atera da pixka bat, Kapellanek eskuinez. Zabaletak ere bai, hau dau emozioa. Eskuinez gora Kapellanek eta bukatu da. Kapellanek aldu duen 6. pelota, partidu benetan polita, eta 22 eta 21 garaipena eta lehenengo finalistak Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasun partidu gogor baten 47 minutuko iraupen izan duen partiduan. Bueno, behin 21 izaten da, Leon Castillo badela, Karakruz badela, erozeinek irabazi dezakela, eta garaipena Goiuri Zabaletak eta Itxaso Erasunen lortu dute. Nik uste Larrarte ala ere damutuko dela osako bueltan edukidun aukera gantxo sartzeko, eta nik uste eta 3-2 markagailu izan balik sartuko zela gantxo horretara, baina ez da sartu, eta bueno, hoxe da, maitza, 22-21. Eta harritzeko da, miren Lararteko 21 saketatik batez egitea, sake batez egitea tanto. Bai, pilota hauek ere esan behar baldin bada ez dira oso azkarrak, eta orduan ondo bihurrutu behar dezu ezker paretera, ez da arrimatu. Egia da ez duela batera asmatu gaur ezker pareta bilatzerako garaian. Eta bueno, finala Zabaleta Erasun eta merezita. Bueno, banoa protagonisten bila, aurrena Goiuri Zabaleta izango dugu eta gero Itxaso Erasun. Make them say wow, wow, wow. Bad
bad girls make them say wow. Bueno, irabazetako bat gurekin, Goiuri Zabaleta arratsaldean da, zorionak. Eskerrik asko. Errez hasi zerate, 8 eta bat ere bai, baina gero oso zailak izan dituzu gauzak, Bai, hasieran oso ongi hasi gak esan ni oso gustoa. Hemen behin ez nuen jokatu eta oso pilotalgo politia ditu zait eta ongi hasi ga. Gero sakea beraiek hartu duenen den aldatu da. Miren kriston partidu egin do, airez batez kriston ongi sartzea eta atea zaizkionak eharkia eta zaizkio eta gero hor bukaera arte bat eta bat ibiliga eta bukaeran txampona gure aldero hori derako, Bestela behaiek oso partidu nahi du eta poziko etxekoa da. Pentsatu dut, deskuido batean partida galtzen badin baduzue, akordatu behartzera 21 eta 20 egin duzunaz eta birenan zabalean lurrean atzean tando eginez zeukan eta kontrakantxara, baina ez daukazu akordatu beharrik. Alaren ikuste akordatuko naizela, Hoxe, oita banakoa jarriga eta damutuko nintzen, fijo, nik uste aurreko tantoak faiatu joten atazte bai damutuko nintzela. Eta azken finen ez da azken aurrekoa bakarrik damutzekoa, baizik eta aurrekoak ebai. Baina, eskerrak gure alder hori den eta oso pozik. Goiri, esan duzu, lehenengo aldizarela hemen Antigon, pelotalegu berezia da. Bai, oso ez. Gainea, armaietan giro oso politia egiten da, eta nahi lehenengo alde izateko asko gustatu zait. Bihar bigarren finalerdia, Arrizabalaga eta Galeano, Arraiza eta Arriagaren kontra. Zeinen kontra jokatuko zuen finala? Ezagit, nik uste, Arrizabalaga eta Galeano, lehengo urteko txapeldunak izan da. Esperientzi puntxoi badaukeala, eta nik uste bastante eraingo dola. Baina, haindik partidue ikusteko da, eta irik ikustet behintzat. Goiuri, hemen zuen aurkezpen egiterakoan esan dut, fitxak alazio belako, Donosti jaiotako azela eta bere ala esan diate, ez, leitzako, pentsazuen leitzan bizi zinela, aurrerako azerelako, baina ez, esan diazu, ez, zu gainera esaten dizula askotan, erdibrometan, izatekoetan ezkurrako azerela, nola da hori? Bai, ni berez leitzen jaioa naiz, iaia famili osoa ezkurren dauket, eta esan, ezkurren ikutxune dauket, baina, ni leitzen jaioa, baina ezkurreko naizela esatet. Gaur, leitzatik gainera kuadrilla ekarri bezu, etorri da, jende asko etorri da. Bai, esan, familitaz apartere etorrie launtxo batzuk, oinatze hemen zeon gertuatu dela, eta, behire eskertzekoa da. Zorionak eta larumetan ikusiko gara. Eskerrik asko. Ze kontatzen digun beste protagonistak. Itxaso Erasun, arratsaldean da, zorionak. Bai, arratsaldean eskerrik asko. Partiduna jokatu duzu, Ni oso lotuta lehenengo aldia frontoi honetan jokatzen nola. Anaiakin partidu asko ikusi izan ditut kanpotikan, baina barrotikan inoiz ez eta aukerik eduki eta oso lotuta jokatu ez dakit, altura da, o frontisa, pelotak, ez dakit. Baina, behintzat irabazita eta horrekin gatu beharko dira. Gutziazu esaten oso ondo jokatu duzula, saiatu dira, kapellanek asko jo du atzean, dena eraman duzu, Mirenek ondo sakatu du, baina sake bat bakarrik ere ez duzu galdu, pentsatzen dut gustaren gozara lagindakoarekin. Emateuna baino hobeto jokatu ez, azkenen gutxi fallatu ez, baina nik berez jokatzetena edo nidakaten txispa hori ez detatea, eta orduan, geratu naiz
ez dakit, sensazio gazigozo horrekin, ez? Entregada asko egin ditutela, eta bueno, nahiz eta gautxi fallatu, ez detela nire golpe hori atea. 8 eta bat irabazten, baina ez da nahikoa izan, Ez, eskerrak, hasieran Goiuri oso inspiratuta hasia, oso serio, eta tanto asko egiteko aukera izan du hasiera hortan, eskerrak tarte horri, horri esker mantendu alde izan dugu, eta bueno, 22-21ekoakin irabazi. Izan duzu Anaiaren partidutara asko etorri zerela, Anaia izan da gainera hemen gutxiitakoa da, 3 mailatan, 3 kategorietan irabazi duena, diferentea da, hor egon edo hemen, Armailetan egon edo hemen egon, pelotaleku berezia atzerarientzat ere. Bai, egia esan kanpotikan, ez dakit, frontoi normal bat ez dela ikustea, ez, baina gero ja barrun zaudenean oso zaila da kolokatzeko, eta bueno, zabalak eta bai altura baju horrek bere respetua emateu, ez, eta gero lehenengo aldia izateak ere urduritasun horrek nik uste eragin ditela, eta hoxe. Bigarren finalerdia, bihar jakingo dituzue, zein diren kontrarioak, Olotz Arrizabala, Galeire Galeano, Miren Arraiza eta Mirian Arrillagaren kontra, ze espero bihar? Nik uste gaur bezala, partidu oso orekatua izango ala iruditzen zait. 4 pelotari oso esperientzi dunak dira, asko jokatze dutenak, eta bueno, nik uste hor Olotz Arrizabalagak igual esperientzia puntu bat gehiago edukiko dula, ez? Urtero hemen txapelketak guztitan jokatu ahal izan dulako, eta bueno, gaina lehen urteko txapeldunak izan da, ze esanik ez. Así que nik uste partidu irikia baingoz, baina bueno, igual puntu bat olatzen da alde. Eskerrik asko Itxaso, zorionak. Bale, eskerrik asko zu. Galtzaileak zesaten digun, Andrea. Ea zesaten digun Andrea Kapellanek. Bien bitartean, bigarren partidurako protagonistak berotzen, Rekalde, Lorz, Aloz, Apaolaza eta Arroita. Andrea, pues no ha podido ser. Buenas tardes. Buenas tardes. No ha podido ser y eso, al principio mira que estábamos con un marcador bastante diferencia, pero joder, me ha dado rabia, me ha dado mucha rabia porque hemos conseguido igualarlo un poco y me ha dado mucha rabia. Igualar, incluso ponerlos por delante después de haber ido 8-1. Sí, lo que te digo, que nos llevaban una diferencia importante, pero claro, ese era el principio del partido. Teníamos claro que no íbamos a bajar la guardia y que teníamos que hacer tanto, yendo 8-1, yendo 17-1, íbamos a estar tanto, igual. Has puesto mucha pelota atrás, pero es que Erasun te ha traído todas. Sí, al final, jugar contra zagueras como Erasun me lo ponen bastante difícil porque soy una jugadora con la verdad bastante pegada porque, bueno, pero es que jugar contra ella es que no me vale de nada. Darles todo el rato atrás, me las devuelve. Pero bueno, al final eso sí que me ha ayudado a que al final las dejase un poco para que Miren acabara y que, para que esté más a gusto acabando y bueno, así es la pelota. Bueno, habéis jugado un bonito partido, enhorabuena, el público así lo ha decidido también. Enhorabuena por el partido que habéis hecho, aunque no se ha podido llegar a 22. Gracias. Nada. Bueno, bagoaz gure kontaketa tokira, bigarren partidarekin, genionak, Gerriko Gorriz, Rekalde eta Elortz, Gerriko Ordinez, Apaolaza eta Arroita. Lo que sientes cuando ves esta palabra cambia en un segundo si la acompañas de esta otra. En el mundo hay 1.100 millones de personas con pérdida de visión y el 90% de los casos se podrían prevenir o curar. Pero las poblaciones más vulnerables lo tienen difícil para acceder a un tratamiento ocular.
En la Fundación Ojos del Mundo trabajamos para que todo el mundo pueda recibir atención oftalmológica de calidad y evitar que haya personas ciegas porque no pueden ser tratadas. Nadie tiene que quedar atrás. Por eso centramos nuestros proyectos en zonas remotas desasistidas y en campamentos de población desplazada y refugiada, creando y reforzando estructuras de salud inclusivas y sostenibles, formando profesionales locales y apostando por la innovación, promoviendo la prevención y la detección precoz, ofreciendo atención, tratamientos, cirugías. Y lo hacemos alineados con los Objetivos de Desarrollo Sostenible, porque además de contribuir a garantizar el derecho a la salud, también luchamos contra la pobreza. Defendemos la educación y la equidad de género. Promovemos medidas sostenibles para cuidar el planeta. Y tejemos alianzas para avanzar en la lucha por la igualdad y el trabajo digno. Ojos del Mundo ya ha atendido a más de 1 millón de personas y queremos sumar muchas más. Miles de personas que recuperarán la visión y la autonomía para poder estudiar, trabajar y transformar sus vidas. Recuerda, hay cegueras evitables y es un problema mundial que podemos parar juntos. ¿Contamos contigo? Bueno, lehenengo partiduko gara bera kontatu ditugu. Partidu benetan polita, 47 minutuko iraupenekoa, eta badituko ja lehenengo finalistak, emakumezkoen mailan, Goiuri Zabaletak eta Itxaso Erasoira jokatuko dutena datorren larun batean, eta kontrarioak bihar jakingo dituzte. Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeano izango ditugu batetik, eta bestetik Mirian Arraiza eta Mirian Arreiaga. Eta orain gizonezkoen promesa mailako finalerdia. Xabier Rekalde eta Oier Elortz, Xabier Apaolaza eta Ander Arroitaren kontra. Xabier Rekalde Dimakoa, 20 urte, 1,85 zentimetrorekin. Oier Elortz Zaratamakoa, bat eta bestea elkarrengandik gertukoak. Rekaldek 20 urte dauzka, Oier Elortzak 17 urte. Okar espaldimanago gaurkoa elkarrekin jokatzen duten laugarren partidua da, Zumaian jokatu zuten Etxabe dinastiakoa. Hemen antigoan 2 gehiago, 3 eta gaurkoa balkarrik jokatzen duten laugarna. Garriko urdinez, Xabier Apaolaza 20 urteko hernaniarra, 1,77 zentimetrorekin, eta beratzelaria Arrigorrigakoa, Ander Arroita, 19 urte, 1,85 Zer espero duzu partidu entatik? Bueno, espero Rekalde elektriko bat. Hemen erregotera errex, iritsiko dela ditzu zait, eta Arroitak jokatu zuen aurreko partida, baina bia inbeharko dula iritzi zait, Rekalde jotako pelotaka asko ikusko dukulako atzian, ez da, izango ditulako. Eta bueno, Apaolazak abertze zekoku maila ematen duen, Arroitaren laguntzarekin, eta bueno, Elortza aspaldi zet ikusi, orduan ez eta elkarrekin jokatu duten ikusi ez egin, eta bueno, atzean nor nagusitzen den, hortik joango da agian partida. Rekalde eta Elortz, Garriko Gorriz, Garriko Ordinez Apaolaza eta Arroita. Hau txapleketan jokautako 2 partidutik bata irabazi egin zuten, bestea galdu egin zuten, eta kontrarioak Garriko Gorriz ditugu lagunak, hau berriz Rekaldek eta Elortzek jokautako 2 irabazia dituzte. Garbi dagoena da, gaur ezoizko ordutegi batekin hasiko gerela hemen, eta ezoizko ordutegi batekin bukatuko dugula. Normalean 9:00 Antigoko jaialdiak egin beharreko egiten du, baina gaur kontutan hartuz, emakumezkoen partiduak luze egin duela, 47 minutu. Inakuk pesarik ez daukagu, Inaki, edo gaur tokatzen izan noetara joatea. Atanola joatea. Asmo hortan, atanola joatea. Bueno, zua jagatzen zea. Bai, eta bueno, alda nahi dut. Hemen txelasen egudea, mokau bajan lagun batekin, eta pelota zale handi batekin, eta Hernani Arrak argi dago, laguntzaileak eta kuadrilako ekarri dituela.
Ander Arroita, atzelaria. Epaileak. Mikel Arroio, eta Jon Arroio, eta izan egira, zelkapenari begira. Rekaldek eta Lortzek gaurtako biak irabaziz. Kontoria 28 tanto egin izkietela. Eta Polazak eta Arroitak, noski nintzeko bigarren postu askuratu zuten. 21 tanto alde eta 27 kontra. Txabekedan zehar orain artekoak ez du zartarako balio, bakarrik du komentariak egin alizatuko, gero jokoa beste zerbait da. Baina, prinsipioz, Iñaki Leizoso, biti bi irabazteak konfiantzak egin gomen. Eta gamuta baldin azotetan dira, presio gehiagoarekin, Iñak. Gure kronometroare abian jarriko dugu. Arratsaldeko 7 eta 37 minutu ditugunean. Neurketa hasi da, sakea Xabier Rekaldek atera dugu, eta begira, tanto. Sake ona. Zulo-zuloan sartu du. Jarritzakoa, Arroitak ezin izan du eraman, bat eta gustora, Manuel erasura ita ere. Bai. Honek ere bizta guztiak kirolan. Beti. Beratzenean kirolari, zene alabak. Hau super bat izan zen, eta gero Aionekin eta Itxasorekin hortxe jarraika. Segan birizik eta izteran ere baita, boskiroretan ere baita. Bueno, tanto jokoan. Txokora, ederki jarri du, Xabier Rekaldek pelota eta egin duen bigarren bat, bieta gutx. Bai, ez zaio nahi bezin hona atea gian, ezker paretik ututa, zabaldu egin delako, baina Apaola zairisteko agian, hobea. Ezakit zer ritmo eramango duen partio honek, baina azerakoarekin segitzen baldin badu, bizkor joango zaigoela, Iñaki. Bai, Rekalde Zaki asko jokatzen egin pelotaria da, elektrikoa, indar askokoa. Azterlako ezkerka da jodune lortzekatzean, eta bolea zeraman Arroitak. Zabala Rekaldek, jaso Apaolazak. Ezkerrez elortz, ezkerrez etxokoan, ederki Apaolazaren tantoa. Eta Palazak hori egin beharko dut, arrapatu ala amaizen saiatu, ze bueno, arriskua dauke, Arroita dominatuta egoteko. Saka Hernaniarrak, Apaolazak. Hor da Xabier, abai hartu, botea egin lauterdian, ezkerra da, sakea erdi atera du, eta ezkerrez elortzak eraman. Apaolazak aukerako pelota, indartsu atzeratu berriro. Ezkerrez aire zelortzak eraman. Apaolazak beste ezkerkada bat. Elortz kantza erdian. Zeitik eraman, Apaolazak aukerakoa. Zabalera gruzatu errenak onda Rekalde eta ondo jaso. Bolea Arroita. Elortz pelota bila irugarren kuadroa ederki hemen Zabalera. Arazoekin ezin. Egia da, zilak traba egin diotela, mesederik ez diotekin. Gainerakan ematok aukera izango zuen. Baina, 3 eta bat oso behartuta galdutako pelota eta Elortzia puntatzen dioguna. 3 eta bat. Bai, beso kakoan bota du kolpea, baina oso ondo zabaldutakoa, Horlako pelotakadak oso elegantea dira, oso politak. Eta. Hor da, Xabier Rekalde. Sake luze ateratakoa, badekizu hemen txapelketa honetan pasarik ez dagoela, pasak egiten baldin bada falta dela. Gainerakoan pelota beti errebotean da, 4 eta bat eta sakearekin bigarren egin du Rekaldek. Hau ia errebotera zijoan eta Arroita botibolea zarria pelotari erantzutera, zein erantzun 4 eta bat, Iñaki. Eta azkar somar ez da. Tanta jokoan Elortz, ezkerrez. Arroitak jaso. Ezkerrez, bikain Elortz. Arrimodutakoa ezkerrez Arroitak atera. Rekalde laguntzera, Zabalera, eraman. Apaolazaren pelotaka arrimatu da. Ezkerrez Elortzak oso ondo eraman. Ezkerrez Apaolazak. Elortzak ere bai ezkerrez. Arroita. Bolea Rekalde. Ezkerrez Apaolaza. Rekalderen pelotaka da indartzu airozutakoa. Bolea zeraman Arroitak. Rekalde tejada txokora. Arroitak ezkerrez jaso. Zabalean utzi.
Jaso lehenengo botean eta ondo Apolazak. Atzera bikaina tantoa. Rekalderen tantoa bikaina. Aurran ezin bukatu, ez txekoan ez zabalen eta atzeren abak edo Iñaki. 5-1. Bai, dejadak ona izan dira, defentsan beraien lana ere bai, baina azkeneko pelotaka da, ondo pentsatu izan da, ez da? Patxara zartu pelotaka da eta oso ongi sartu inorretzen tokian. 5-1. Sake Xabier Rekaldek, Dimako pelotaria. Sake ondo gurutzatu da, errebotetik etzen urruti izango, baina bolea sartu da Apolaza erantzutera. Elortz, lautik ezkerrez. Ezkerrez Arroita, kantza erdian botea. Elortzek eskuinez bikain. 17 urterekin. Pelotari ederra. Bi esku berdin-berdinak. Bai. Rekaldek moztu, ondo jaso du. Bikain eta ez zuen errez Arroitak. Elortzek azeratu. Arroitak ezkerrez zairez eraman. Ezkerrez zabalda moztu Rekaldek. Apolazaren eskutxarren bila, baina ondo eraman du. Elortzaren pelotaka da. Sotamano txokora, ona da, tanto! Arroitak egindakoa. 2-5. Bai, aurrera joatea erabaki du. Ez dakit defentsatik erasura pasaden nahi gabe, baina, bueno, oso polita atera zaio. 2-5. Esan dio Uriak, ezin duela trabarik egin? Ez, hanka mustitzen bai, ura atoko denbora eskatu. Denbora eskatu. Amezketan aginen elkarrekin da oso zorrotza gontzen ara, begira. Zakez egindako tantoan, 3-5. Epaiek nik uste, ezkerreko eskua eduki behar dutela, eta tanto oso gogorra baldin bada, edo bero handia baldin bada, edo horrelakoetan. Ez, gainera, gustatu zitzean, egun hautan egon den polemikarekin, pelotari batek ez duela pelotari bila joan nahi, edo epaile batek gero mopa pasatu behar duela, edo ez, edo antolatzaile jartzen dute, hemen bezala, baina bueno, Uria denetarako prest. Jaso behar bat zen pelota jasotzeko, mopa pasatu behar duela jasotzeko, eta azkenean egia da. Borondote gonarekin, denok ondoko pontzeko aukera daukagula, eta bat eterko jarri ezkero, gaizki pasatzeko arriska dago. Zalantzari gara, azkenean beti esaten dutena, pelotan laukatu geha, eta bueno, bizalegez jokatu behar da, eta pelota urruti baldin badago, nortu behar du, gertin dago, ez da. Zaren bitartean Rekaldek tanto ederra egin dut txokoan. Oso nahi. Jaso Apolazak. Elortz, ezkarrez iparetakoa, tanto. Ez dakit hori egin nahi zuen, segurin ikatzean jarri nahi zuen, baina sekulako biparetako atera zaio. Hemen daukago errepikapena. Nahi eta bota duela, Bai. Eta izugarri. Lehenengan iruditu zaitez ez, baina orain errepikapenean bai. Lujo bat hemen, handikoko txapeketarako errepikapenarekin hau kanpora. Hemen bezatu du Rekaldek aterako zitzaioela, baina ez, galdu lehenengo pelota. 4-7. Bai, beti gora jo du, eta oso arroa, eta bueno, jotzerako antzeman ezin kanpora zegoela. Bueno, lehen esan dugu, mezuren bat bidali nahi baldin badigu zuen, bidali lasai. Guk uste irakorriko dugu, nun ari zereten partidua jarraitzen, edo Bizkaian, edo Gipuzkoan, Nafarroan, Arabanean, edo Euskal Herritik kanpotu zaudeten, edo nola ikusten duzuen partidua, edo torneoa, edo nahi duzuena. Tanto jokan hemen, 4-7. Apolaz Arroitak 4, Rekalde Elortzek 7. Arroitak, bazudik, Elortz, ezkerka da bikaina. Ezkerrez Arroita, Elortzek eskuinez, zabalean, eskuinez Apolazak, Sotamanoz, Rekalde katzera, Arroitak, Rekalde zabalera, bote lastarrean ondo Apolaza. Ezkerrez Elortzen pelotaka da bikaina da. Boleaz, 5 erritik eraman du Arroitak. Ezkerrez zabalera moztu Rekaldek, jasa Apolazak. Rekaldek beste bat atzeratu, eraman Arroitak. Rekaldek beste aukera, moztu, hau ere jaso Apolazak. Elortz, tando guztiari da dominatzen gorriak, ez dakit bukatuko duten. Baina dominatzen bai. Elortzen eskuinka da, ona da. Ezkerrez Arroitak. Elortz. Arroitak ezkerrez ere.
Bosterritik azeratu, Elortzek. Txokoan hona Arroitarena, Zabalera Rekaldek, txokora Paulazak, biparetakoa, kanpora. Azko arriskatu du Xabier Rekaldek pelota hortan, 5. urdinentzat. Biparetakoa ona zen, baina kanpora eta 5-7 inaki. Egia da, beti gora jodula bipareta, baina bueno, tanto meritua nik Arroitari emango nioke. Pelotaka oso zaiak eraman dituelako. Eta, bueno, aurreko hartan ni hemen tokatu zitzaidan egunetik aldera dut, Arroita sendoago bat ikusten dira. Sake Xabier Paulazarentzat. Ordarnen garra, ezkerrez erdi erdiraten azako sakea. Ezkerrez Elortzena erantzun bikaina. Arroitak ezkerrez. Aire sartu da Rekalde. Eskuinez Paulaza. Elortzek eskuinez Zabaletik bildu pelota. Ezkerrez Arroita. Elortz. Rostetik. Paulaza gui, ez zuen horreti pelota horre behiko txapa. Elortzeko estetik, biparetakoa, tanto! 8 eta 5. Azkenen... Bigarren atera zaio horrekoaren antzera. Iñaki. Hemen errepikapena. Nahi eta gotetako baina ere. Zaila zen, Oso zaila. Alusuna egiten du eta azkenean ezkerra obreño mira duka. Aluko bat, horako kontaren ustea. Sakea Rekalderentzat. Arroitak Bosterritik erantzun. Rekalderen gatza Zabalera. Apolaza jaso. Elortzek. Lauterritik. 6 eraman Arroitak. Rekaldek. Apolaza jaso. Rekaldek ezkerrez. Arroitak Bosterritik. Zotamano Rekaldek ederki jarri du atzean. 6tik Arroitak eraman. Ezkerrez Elortz. Ezkerrez Arroitak ezin. Oso pelotara ona, zuzona, paretea. Elortzi apuntatzen digun, tantoa. 9-5. Urdin ekartzen duten atxeena, Iñaki. Eta Elortzen partida azpimarratzeko orain arte. Egindakoak baditu, ederrak eta ez gutxi. Galdutakorik ez zaita apenas baduen. Elortzek ez, Rekalde bi galdu ditu. Partidu borobi egiten nahi da. Ba oso partidu polita ikusten ari garena, bereziki gorrian adetik, baina beroar partidu ona da, eta babesleek gogoratuko ditugu. Seguro Antigoko tabernaguetan, beste etxe askotan bezalaxe, telebista jarri gautela partidak ikusteko. Jose Mari Tabernan, Plateron, Antigoko bodegoian, Malandrinon, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Adatz, Bentaberri eta Zarika. Beñatan hauten mezua, Benga Xavier Garrote dio honek. Lehen gune biela izegunda, pentsatu egitu Xavier Rekalderentzat izango zela mezua, ze bi Xavier ditugu. Dena den bientzat, haupa, bai Xavier Rekalde eta bai Xavier Paulaza. Doble baliu mezu, Hirugarren partidako protagonistak ere hementxe partidune begira, Ormatxea eta Landa izango ditugu Gerriko Gorriz, Ferrandez Herrioz, Arrata Azpiroz, Gerriko Ordinez, eta partida zitzaigula 23 minutu. Sake Xabier Rekalderentzat, Dimako 20 urteko pelotaria. Sake erdi atera du. Arroitak erantzun. Rekaldek lautik. Arroita 6tik eraman. Rekalde pelota bina lagarren padra, Zabalera gurutzatu. Asko ari da Paulazaren eskuinaren bila, ondo erantzun ditu gehienak, baina hau ezin izan dut 10garrenak gorrientzat. Bai, botea agian traketxa barra egin dio Paulazari, zuen espero alako botela burra ikia. Bai, uste bere eskuina bilatik hanketara jokatuta, bina hundien godula Rekaldek. Xabier Rekalde zakera. Zake gurutzatua, Paulazak ezkerregi zerantzunakoa, golea Rekaldek, Paulazak atzeratu, ezkerrez Elortzek Zotamanoz bikaina eman dio. Eskuinez Arroita, Elortzek botera, zeitik ezkerrez,
Arroita pelota bila hemen Zabalera, jistea erabaki. Ezker Rekalderen pelotak altzera, eta bada Arroita korrika bere tokira, zeitik ezkerrez eraman. Rekalde keinu egin da utzi Elortzi. Honek ezkerrez arrimatu. Ezkerrez jaso bostetik Arroitak. Elortza pelota bila, hirugarren kuadrora. Ezkerrez Arroitak eraman. Rekaldek, irutik moztu txapaganean, Apolaza jaso, ondo libratu du. Goitxo txapati, ze ondo moztu duen. Ara, txokora orain Apolazak, bigarren aldiz jaso, Elortzek eraman gote du, eraman, azar nolako partidu puska egiten ari da Elortz gaztea. Arroita jaso, Rekalderen gantxa Zabalera, jaso Apolazak. Tanto derra dijo Iñaki. Eta ongi biluan kontan Apolazak ezta, eta Elortz adi, Txokora Rekaldek, embarazo pixka bat egin dio, ara, eta orain zer, tanto. Irristeak iritsia Arroita, eta nik ustez Rekaldek ez zela espero. Txokora gelituko zen pelota hori, eta... Segita Amar. Eta gai gaur labaintzen aidea. Iñaki, esan duzue, Gipuzkoako Pelota Federazioak eta datorren urtean urte betetze dituela eta hor ari zetela ekitaldia prestatzen. Zer izango dira urte guztiko ekitaldiak edo jakin baterako edo zer ari zerete prestatzen? Egia esan, zirriborro batek gainean aidea lanean, ideia botatzen eta zer garbirik gabe, azkenean aurrekontuak behar dira eta azkenean ideiak askutzen daitezke, gero gauzagarriak espero dugu denak izatea, Baina, esate baterako, liburu bat aterako dugu, pentsatzen dugu liburu bat atera erdala klub guztiekin protagonista direlarik, klubeia da, eskaera egin zaie, dei bat egin zaie jadani, klub bakoitzari, bere atala dut klub bakoitzak, bere tokia edukiko du, bere historia, bere argazkia, bere protagonismoa izan dezaketuzta, ze azkenean federazioak osatzen, klubek osatzen dute federazioak, azkenean klubek erabakitakoa egiten da, eta batzar bat egoten da, eta azkenean, nola ez, pixkanaka gauzak erabakitzaren dituzuenean, joango zerate aurreratzen. Hori da. Ez bakarrik esan nahi nuen, hemen adibidez lehen urtean Antigok 75 urte egin zituenean, gauzak udalari lotu ziren, eta hori zen, izan bazakit. Udalari lotuko dituzuen, edo urte guztiko zerbait izango den, edo... Gure asmoa da, beti urtean zehar egotea presentzia bat, ez da? Apalazaien beste zerbait espero zuen, ez zuen hori espero behintzat. Utzi dut, eta nabarmen, 30 zentimetro guztienez barruan egin dut. Esaten izan, azkenean, egungarren urtea da, urte hurrena da, eta azkenean ez da egun bateko ekintzarik izango baizik, eta espero da, ekintza hainbat izatea, ez da. Joseba Matxainek idatzi dugu, arratsaldeon, Burruntxi inguru giro elkartean merindatuz lagun artean, ederki daude horiek. Merindatuz eta pelota portia ikusten, gure ederki gaude. Plano behi alda. Ezkerrez Elortzak atzeratu errebote ondora dijoa, eskua zartzeko justuko toke izan du Arroitak, markagailoa 12 eta 7 dago, Rekalde eta Elortzentzat, Arroitak ezkerrez eraman, Rekaldek botera jokatuko du, ezkerrez txokoan, atzatik etorri zondo Arroita. Oso ondo. Ezkerrez Airez Elortzak eraman, ezkerrez Apolazaren pelotak eta Elortzek hau ere eraman. Apolazak ezker boleaz, Rekaldek txokora moztu, Apolazak bigarren kuadratik jaso, Elortz. Zaratamoko pelotariak, eskuinez. Atzera Arroitak, Rekaldek laugarren kuadratik. Arroitak lauterritik eman. Ezkerrez Elortz. Apolazak eskuinez jaso. Elortz lautik, bikaina pelotak. Boleaz Arroita. Rekaldek irutik. Boleaz Arroita. Elortz aurrera doa. Hirugarren kuadrotik txokora. Jaso Apolazak. Rekalde txokora, tanto, ederra. Aukera ikusi du. Eta hortxe kantxarritik eskuinez txokoan jarri ez du barkatu. 13 eta 7 ere polita izan dainak. Deja oso azkarra egin dut, eta tanto etorri da, Elortzek ez da, txokora oso txukun jetxi duelako, eta gero aukera sortu dio Rekalderi, eta tanto ederra, eta lehen esan bezala aipatzekoa orain arte Elortzek egin duen partida orain arteko guztia, txukun egin delako.
Estadistikak errepasatzerako orduan, Xabier Rekaldek egindako jokoan 7 sakarekin 2 guztira 9, Galdutokoak 3 eta bitako bat Galdu sakea luze atera duena. Xabier Apolozak egindako 2 dauzka. Eta atzerritar Elortzek 4 egin ditu eta Ander Arroitak egindako 2 dauzka. Arroitak arrebotean ezin eskua sartu eta 14 horrientzat. Rekaldari apuntatzen dioguna 14 eta 7. Bai, tokirik gelditu da eta Partido galderik handiena orentxe Iñaki. 7 tondeko aldea. bai, gehiago dira, ez besteak traketxe dialako, baina bai. Saka erdiratera du Xabier Rekaldek Arroita jaso. Ezker Rekalde. Arroitak lauteretik, Rekalde gutxi. Elortz aurrera doa, ezker ezatzen jarri Arroitak eraman. Rekalderen aukera ezkerrez, kapora joango da. Kapora joango. 8 eta 4. Rekalde galdu duen 9. pelota. Pilotaka da espektakularra izango zen, barrumazan, baina kanpora joan. Xabier Apolozaren sakea. Elortzek errebote dudik erantzun, Apolozak utzi, Arroita. Ezkerrez Elortz, 6. kuadrotik. Arroita jaso, Rekalde. Zilireki pelota kantxardien utzi di Apolozaren ezkerrez, Zabalera Rekaldek, botela zerrean jaso. Apolozak Zabalera moztu, barruan da. Tanto, Gikaina, 15 eta 8. Ez duen asko falta pelota rekanpara joateko, baina barruan izan da 15 eta 8. Bai, Rekalden pelotaka da baina gutxi ikusten da pelotaka da bada. Erdikaldetik edo Zabalera luze jotako azkitik. Asier Olaizolak, eta zuen pelotaka da, botatzen zuen pelotaka da hori askotan. Eta ederra. Aitzol Belaskoren mezua, Rekalde egurrean, Apoloza dantzan. Beinat, Anautek berriro, benga, apa, metele, sake atera du Rekaldek, erreboteko zure ondara, Arroitak eraman. Eskuinez moztu Rekaldek, tanto. 16 eta 8. Ez dia elkar ulertu, Arroitantzako askoz egoki bazen pelota hori. Eta ondo jetxitakoa, eta 16 eta 8, eta bueno, puskatu. Eta zaten genuen, Iñaki bai dijoala beste ritmo baten, bizi dijoana. Hemen tantoak azkarrari erabakitzen, peloteo gehiekirik ez dago, tanto luzerik ez dago. Eta 22 minututan, ja, jokatu daukago 24 tanto. Bai, eta bukera oso gertu gorriek, eta urdinen erreakzio bat ez baldin bada, oso zaila eukiko dute. Rekalderen sakea, Arroitak erantzun. Rekalde, goleaz Arroitak. Rekalderen beste pelotaka bat. Eraman Arroitak. Rekalderen biparetakoa. Apolozak ondo jaso, Elortz, okerako pelota dauka. Zabalera intentzio guztiarekin, boleaz Apolozak eraman. Rekalderen gantxa Zabalera, Apolozak eskutxarrerekin jaso. Rekaldek luze, Arroitak ezin. 17 eta 8. Tanto guztia ederki dominatu dute, Bai, dantzan izan dituzte, eta bai, Apolozak eskuin horrekin gehixo egin behar zuen, ezta? Jartzearekin bakarriko formatu da, eta azkenian, tanto bukatzeko beste aukera nabarmen bat utzi dio, eta bueno, gorriak oso ondo. Iñaki Lizaso, behartzaneko pelotaria gurekin gaur komentarista lanetan dakaguna. Rekalde oso ondo, baina asko gustatzen ari zait Oier Elortz egiten ari den partidu. Bete-beteko partidu. Partidako, bueno, protagonista aipatzearen, agian Elortzen izan aipatuko nuke, ez du pelotari galdu. Ez du pelotari galdu, ondo defenditu, atzean pelota asko jarri. Sartuen bi paretako horiek ikaragarrizkoak izan dira. Eta, bueno, eta Rekalderi tanto egiteko aukerak sortzen ari da. 17 eta 8. Joseba Itorrizte galdetzen digu Rekaldek egindako zema dauzkan, bai, egindakoak 11 eta sakez 2 guztira 13. Eta galdutako 4 pelota dauzka Rekaldek horietako bat galdu duen sakea. Luzegi ateratzerakoan hemen pasak inezkero ez dago beste aukerarik. Falta da eta Xabier Rekalderen sakea. Jokoan datorren larunbateko finalerako txartela. Larunbatean goizeko 11etan finala. Eta finalerako sarrerak larunbatean bertan erosi behar dira.
Begira, sakez egindako beste bat. Sakez egindako hirugarrena, 18 eta 8, eta baia zula handia dela. Ez bakarrik markagailuko zulua, jokoan ere handia dago, eta 10 tanto asko dira. Baia... Kontuz, barruan. Ara, begira. Zake gutxi sartzen dira erragotean, hau izan da bat, eta horretak ondo eraman du. Biparetakoa Elortzek, jasoa Paulazak, eskuin izatzera Rekaldek, ezkarrez horretak eraman, Rekaldek zabalean irriz egin du Paulazak, baina ez du jasoko, 19 eta 8. Tanto oso polita egin du, ondo moitu du, atzeraka joden pelotakaren paretarekin Arroitaren airea ekiditeko ere ederra, eta zabalean ederkia baitu. Sake Rekaldek, kontuz, ui, botigolez, kontuz dien, pasak arreztu zeleko urruti, zabalera moztu Rekaldek eta beste bat. Sake erresto, zabalera, tanto, hogei. Arriskatzen nahi da, sakiarekin, baina bat utxein du, baina, bueno, tanto zuzenak ere inditu, eta gero saki bueltakoak ere bai. Oso nahi asokatzen. Ordu erdi azpitik joateko aukera asko daka partidu honek. Xabier Rekalde. Sake atea du, Apalazak ezkarrez erantzun, aukerako zidelare Rekalderi honek etxakoan. Arreita atzetik etorri zondo jasatu Elortz. Iruteritik ezkarrez. Apalazak eraman. Txokoan utx. Ez zuen txarra. Rekaldek. Atzelaria Arroita aurrean zeukan, aurrelaria Paulaza atzean zegoen, ez zuen txarra buen egiten nahikoa zen, baina ez. Txap hartu du pelota horrek, 9 eta 20. Ondo utzitakoa zen, baina, hoxe, izan zela. Txapa. 9 eta 20. Xabiera Paulaza sakean. Zabalera beteratako eta bola ez erantzen du Rekaldek. Arroita jaso, Rekaldek aukera. Zabalera moztu, alerki. Jasoa Paulaza. Ezkerrez Elortz, pelotaka da bikaina. Arroita boleaz, bai! Zabalera egina zeukan, baina txokoan eskura utzi dio Elortz Zabalera moztu. Jaso Arroitak. Ze aukera galdu den hor. Rekaldeko egita bakarren egiteko. Tantoak bokoan segitzen den noski. Elortzen pelotaka da. Paulaza atzelari dago, bolea zeraman. Ezkerrez Rekalderen pelotaka da, Arroitak eraman. Rekalde gutzi, Elortz aurrera doa, ezkerrez biparetakoa, Arroitak gutx. Hau Arroitari apuntatzen diogu, galdu eta ez zeukalako. Jokaldia egitera junda, ez da, efektuarekin dejadeitea junda, eta... Hogeita bat eta 9. Desesperazioen lanak ebai agian. Bigarren aldiz, partideko alderik handiena. 28an lehena. Orain, 21 eta 9. Berdinketarik gabeko partidua, 2 eta huts, gero ia ies egin dute 5 eta 1 eta beriketetarako aukerarik ez dagon. Sakea Rekaldek, erdi-erdireteratakoa, Arroitak botibolea zerantzun. Rekaldek bitik. Arroita bostetik huts eta bukatu da partidua. Arroitarik galdutzat apuntatzen dioguna, 22 eta 9. Neurketak 27 minutuk iraupena. Bizko joan zaiguna, estadistikak errepasatzerakoan Rekaldek jokoan 13 sakearek eniru. Rekaldek dioen jokoan 13 sakearek eniru 16. 5 pelota galdu egitatik galdutako bat ezakez, bere atzelariak Oier Elortzek. Ez du pelotari galdu, 4 tanto egin ditu, eta urdini dagokionez ez zer gutxi egin dute. Xabiera Paulazak 2 egin ditu, Ander Arroitak eginak 2, eta Arroita 2 galdu, beraz Iñaki Lizaso, 2 urdinen artean, 4 tanto baino ez dituzte egin, markagailuan beheratzi, baino 5 Xabier Rekaldek galdutukak izan dira, merezita Rekalde eta Elortz finalera. Oso nabarmen eta nagusi izan dira, bai aurrean da bai atzean, eta bueno, Rekalde ere elektrizitatea aipatu, baina ere Elortzek egiten partia borodia, asko guztatu zait, defentsan, pelota jartzerako garaian, amaitzerako garaian, elegante, oso gustagarria izan da pelotari izan da. Hauek bihar jakingo dute, zeinen kontra jokatuko dute finala,
Bihar Einaute Lizeaga eta Intza Garaino izango dira, Oian Etxeberria eta Julen Zutilen kontra. Momentu zauen lortu dute, finalerako txartela, bagoaz protagoniste bila bertzeko kontatzen dute. Gurekin irabazletako bat, Xabier Rekalde, zorionak. Eskerrik asko. Partide bekaina jokatu duzu, azeratik nagusi izan zerate toki guztietan. Bai, nik uste, hasieran igual apurot berdindu hau joan da, baina gero bai bentajea hartu dugu eta hor markagioan ikusi nahiko partiduna jokatuta eta guztera joaz. Azernako abiadura pelozida eman diozuen pelotari. Bai, eta hori hau guk laua ibili dugu, baina besteak egia esan nahiko motelak izan dira, eta hor laua izan da nik uste jokatzeko moduko, guri ondoen etorri jakune ez, guk guretzako pelota bizia hobe, eta horrekin min egin dugu bai. Oierrep abiadura handia moten dutxe eta... Zagetu zeraz, Zabalen Apalazaren eskuinaren bila joaten eta probetxa dutera diozu azkenean hor defenditu bakarrik egiten baita. Bai, gainera ikusita zelan kantxa normala baino apura zabalago dan, hor aprobetxatu dugu eta hori da, apurat mugitu eta gero aukera sortzeko. Oierre oso ondo, gero hitz egingo dugu, berarek baina partidu bekaina jokatu dugu. Partidu bekaina, ez dugu pelotarik galdu, emon asko, aurrean kantu politak indauz, biparetak eta ikusten da betik gora datorren pelotari dela, ez? Gaztea, baina ondo dabil. Legokan esaten zenia alde, Zumaian jokatu duzu elkarrekin etxabe dinastia, hemen ja 3 jokatu dituzue, 3 irabazi dituzue. Zumaian ez zen posible izan, ja laugarna datorren larun batean finala ez dago gaizki. Bai, finalean motibatu datorriko gara. Gaur egia esan konfiantza puntu horri, partidu honek konfiantza puntu hori emongozku, eta hori, esan dut txutena, finalean entzuko dute sartuko gara, eta ia txapela lortxe eriteko gut. Bihar pentsatzen dut etxean geldituko zeratela, telebistatik edo kontrarioak ikusten, ez da? Bihar izango duzue, Lizeaga Garaino, Oian Etxeberria Sotil, ez dakit zein izango dituzuen finalean? Egia esan partidu oso gogorra ez, aurrean biek tantua amaitzeko doaia daukate, eta atxean atxelari oso ondo dabizen atxelari dio, horregon ikuste partidu nahiko irekia dela. Pentsatzen dut laguna eta esango diozuela, antiguago partida telebizatua dira, batzuk etorriko dira, baina beste izan larun batean noski segituko zaitue. Bai, larun batean esan dozki, gaur irabazi ezkero larun batean danotako zela, gaur be kuadriako getanak YouTube bitartez ikusten dabiz, eta seguro posposit eusela haurik. Eskerrik asko Xabier da zorionek. Eskerrik asko zuhori. Hori, irabazetako bat, bestea mutil gaztea 17 urteko Zabetomokoa, Oier Elortz, zorionak. Eskerrik asko. Sekulako partida jokatu duzu? Bai, oso ondo jokatu dut, tantoren bat egin dut, da guztu. Bi egin dituzu, ederrak. Biparetakoak, botak egin izan dituzu, ez zaizkizula, ies egindakoak eta botak egin dituzu, ezta? Bai, bota ditut. Ikusi dut zuloa,
antzegoela, da gara bota ditut. Gero ere saiatu dut kortadaren bat ere zabalera botatzen, eta oso ondo. Bueno, gora etorri zera Antigoko torneoan, lehenengo partidan ondo, bigarrenan hobeto, gaur oraindik eta hobeto, gaur akaso egin duzun partidurik onena? Bai, izango nuke gaurkoa onena. Lehenengo partidua lehena izan zen, pixka bat hartzeko medidak edo esango nuke. Bigarrena zidan gustatu asko, baina gaur perfecto eta ia finalean berri solan jokatzen dugun. Xabier ere oso ondo, biok oso ondo konpondu zerate. Bai, Xabierrek ere tanto derrak egin ditu, esango nuke akatsaren bat izan duela, baina, bueno, perfecto. Bueno, bihar jakingo duzu, zein enkontro jokatu gure zuen, larunbateko finla, bihar badakizu zein dozkatzuen hemen. Lizeaga eta Garaino, Oian Etxeberria eta Sotil. Zer pasatuko da bihar? Partido gorra esango nuke. Gure kontra Garaino eta Lizeaga jokatu zuten, gu irabazi genuen, baina pareja gorra izan direla erakotsi zuten, baina, bueno, Etxeberriak eta Sotilek ere pareja handia dira. Xabier izaten nion, bihar normalen bezala etxera zarrata moteketoreko partida ikusta, baina etxean bai, telebizatik eta kontrarioak ikusiko dituzu, ezta? Bai, YouTubeen ikusiko ditut, bai. Larun batarako ere, esango diozu, lagunei eta familikoei izin duten egitorri, larun batean telebizatu da partidua. Bueno, ez dakit, oendik. Baina esango diozula lagunei, ez? Igual ez, nerviosa galtzen naizela bezala, bai. Bueno, gardo zela jokatzen bali batzun nervioa jongo zaizkizu. Oier elortz, eskarrik asko eta zorionak. Grasko. Bueno, bagoaz gure kontakizun tokira, hirugarren partidirako protagonistaia berotzen ari direnean, Ormaetxe eta Landa, Fernandez eta Azpiro, zorantxe arte. Girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Make them say wow, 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 wow. Make them say.
Bai, prest. Bueno, mentxe gaituzue, gaur Antigon egun luzea, 3 partidurekin daukagun eguna. Lehenengo biei errepaso bat eginez, esango dugu emakumezkoetan Goiuru Zabaletek eta Itxaso Erasuna lortu dutela finalerako txartela 22 eta 21 Miren Larrarte eta Andre Kapellani irabazi ondoren. Bigarren partidu arentxe bukatu dena promesa mailako finalean Xabier Rekaldek eta Oier Elortzak partidu bikain bat eginez irabazi dute Xabi Apalaza eta Arroita, Ander Arroitaren kontra 22 eta 9. 27 minutuko partidaren ondoren eta hirugarren partidua orantxe aztetik gertu Gerriko Gorriz Oier Ormaetxe Lezamakoa eta Unaiz Landa Oiartzuarra. Oier Ormaetxek Lezamakoak 22 urte dauzka, Unaiz Landa Oiartzuarrak 1,88 zentimetro eta 19 urteko sasoi bikaina. Garriko Ordinez ditukuna Jorge Fernández, Errioxa Rafael Maiorkoa eta Diana Azpiroz Nafarra Irurtzungo pelotaria eta Irurtzungo klubekoa. Eta hemen esango dugu, txapelketako lehenengo fasean, Ligaskan, Oier Ormaetxek eta Unaiz Landak jokautako biak irabazi egin dituzte, eta urdinak, Jorge Fernándezek eta Adrián Azpirozek lehenengoa galdu egin zuten eta bigarrena irabazi. Lehen geniona Iñaki Lizasoa. Begiratzen badiogu txapelketako lehenengo faseari, gorriak, Oier Ormaetxe eta Unaiz Landa ditugu favorito, ezta? Bai, batez ere Landak, eskuak ondo baldin baditu, frontoi honetan luzatu asko egiten duelako, galdu ez horren beste, eta nire ustez Azpirozekin alderatuta, pixka bat gehiago izan daiteke, eta partida horre egon daiteke. Ikusi zer pasateko den, baina esan neuri ere pitxin bat partidua gorri kolorekoa izango la iruditzen zait. Peloten aurkezpenarekin segitzen dugu. Eta lehen esaten genizuena, nahi baldin baduzu, mezuren bat bidali, zerbait esan. Eta batetik lehen esaten hemen Antigoko auzoan, gure eskerriko nena, bertako taberrari, baina baita ere, Iñaki Lizaso, Antigoko elkarte guztiak laguntzen dute torneoan, eta orain adibidez, bazkari afari bat zozketatu da, hemen bazkito jatitzean, elkarte bat tokatu zaio, esan zuzten elkartean tokatu zaio, eta hori gero, normalean, bazkideen artean egiten da zozketa, eta hori ere poztekoa da, elkarteko entzat, esate, laguntzen dugu, baina zariare etorri zago. Den laguntzen da importantea. Zalantzai gabe horrelako txapelketa bat antolatzerako garaian, laguntzaile izateak, batetikan, uste ilusio ere egin behar dula, azkenean aizalako
gure kirola bultzatzen, gaztei aukerak emateko txapelketa bat bultzatzen. Eta auzoari bizia ematen dira, bai. Auzoari bizia ematen, eta ezinbesteko adia babesleak eta laguntzaileak, eta zalakari gabe... Zuen erronkare hori izango da, eta federazioaren eungarren urte horrena betetzera gama laguntzaileak eta babesla bilatzea. Beti izan du da erronka, eta askotan, federazioa la ipatu duzunez, federazioa bera abstraktu esango dugu, edo askotan beti saiatu zen gehagu babesleak bilatzen, bai behartzen nagoenean, federazioan ez zutokitan. Baina betire askotan erresago izaten da, klub bateko babeslea bilatzea, federazioko babeslea bilatzea. Eta horregatik, entzuten ari baldin bada babeslea izan daiteke norbait, Egia da urteko kasuetan, instituzioak eta errezago bintzaten implikatu beharko loketela instituzioa. Espero deu ala izatea, ze merezin goza bada, eta lehen aipatu ezela hegoaldeko, federazio zaharrena da, lehenengoa sortu zena, eta gure kirola, gure hizkuntza, gure guzti hori bultzatu behar da, eta zaindu. Oso ondo Iñaki Izaso, seguru oraindik ere lan asko falta dela, ideiak bai gainean jartzea oso ona da, eta segur nago ideia asko egitariko desente aterako dela. Hemen batuta utzekoarekin, Jorge Fernandez galdu lehenengo pelota, gorriak, hasiera irabazten Ormaitz eta Landa, Iñaki. Bai, atzera joven pelota gara izan da, ez pareten gora juntzaio, baina, oraingoz, Landaren pelota gara on batzuk ikusi ditugu, hau ez. Mira. Kexati da, nirrizatu egiten dela. Bai, ni uste hiru partidutako pelotari guztiak ere, hoxe. Bai. Hori aipatu dutela, ez da. Frontoia garbi dago, ezakitagian hotz sartuko zen, edo askotan eguraldiaren nola izaten den, ez da errez asmatzen. Banako berdinketa. Sakea Jorge Fernandezek. Gurutzatua. Bolea zerantzun Ormaitzek. Fernandezek ezkerrez atzeratu. Landa, ezkerrez eraman. Fernandezen pelotak atzera indartsua. Errebotetik gertu. Landak ezin eskua sartu, 2 eta 1 urdinak aurretik. Meritoa Fernandezena. Atzean jarritako pelota ezin. Landak eraman, 2 eta 1. Pelota gara honak. Apenas besorik luzatu duen Landak. Eta, bi aukera dazka, edo aurrera joan eta airez moztu, edo horrela jarraitu, baina, Fernandezakera. Sakea luzatea du, etzuen urruti postariko pasa Zabaletik jaso Ormaitzek, bolea zorain Landa. Moztu Fernandezek, ezkerrez, Landa gora. 3 eta 1. Bai, eta 3 Landari egindakoak, ez da? Okarez baldin banago. Galtzen hasi gira Iñaki, bat eta hori, baina begira, azkenengo 3 eta bere egin dituzte irabazten. Bai, eta Fernandez bixi ikusten da, eta ikusiko dugu. Zahak atera du Fernandezek, Landak markatu, eraman. Fernandez. Bipare toka Fernandezek, bildu Ormaitzek, Fernandez, ezkerrez atzeratu, Landa arazuek, baina eraman. Azpira zen pelotak da, goitik libratu du, baina gero Oskar Romanez. Oso ondo utzi dio. Azpira zegaldu duen pelota. Oso ondo utzi dio, eta oain ere, tanto honetan ere, Fernandez da, bera aritu da dominatzen, eta oain arte Ormaitxe begira, ez da, ez du parte hartzea hondirik izan. 2 eta 3. Sakea labur. Falta. Bai, batek lastikari gabe eta illa desazpiarekin edo jodio. Aurreko partida nola ikusi dugu orduan Rekalde izan da falta egin duena, eta orain Ormaitxe. Ezkerrez Landak, Jorge Fernandez ekutzi. Aspiroz. Zabalela Ormaitxe. Fernandez jaso. Ezkerrez Landa. Fernandez. 3. parti, pelotak da bikaina. Ezkerrez erreboteko Orma zein dut, eraman du Landak. Moztutzukoa Fernandezek. Jaso Ormaitzek.
Aires Fernandez, ezkerrez Ormaetxek eraman. Eskuinez, Aspiroz, Jasolandak. Ezkerka da ona, Zabalera muzu Ormaetxek, Jaso Fernandezek. Ezkerrez Landa. Aspiroz. Landaren ezkerka da, bikaina da, ez du errebotea urruti izango. Ezkerrez Aspirozek eraman. Ormaetxeren beste pelotaka batatzera, arazoak Aspirozentzat, hau ere eraman. Dominatzen gorriak, beste batatzera. Errebotera doa, Aspirozek hau ezin. 3-4. Horan ikusi da ez da, pixkat bidoiak edo hori jartzen du, Landak pelotaka da luze joko dituela eta dominatu ingo duela, ez da, eta baina hoxo palsa ez da. Ongi dominatu du, eta gero Ormaetxeak joko duen pelotaka da, neurrikoa. Ormaetxeren lehenengo tantoa. Atzera Ormaetxek. Aspirozek, ezin. Ormaetxe bigarren agendu eta partiduan Iñaki Lizaso bigarren berdinketa, launa. Banako izan dugu estreinakoa eta bigarrena. Bai, oraingoz, aurreko partidarekin alderatuz, nahiko paretsua, parekatua. Sake Javier Ormaetxek. Enda Lezamako pelotaria. Berriro sake laborra, baina hona izan da. Honek ondo gainditu diruko arrastoa. Landaren pelotaka da bikaina, Azpiroz entzut arazoak. Errebot ondotik ezkerrez etzuna arrazota eraman. Moztu Ormaetxek, Fernandezek jaso, gorriak tanto dominatzen. Ormaetxeren pelotaka da atzera, Azpirozek eraman, Landa, ez du txarra. Hirugarren kuadrotik. Ezkerrez jaso Azpirozek. Landa, aztetik. Azpiroz, Biboz edar bi atzelariak. Alturare bai, batak 1,80 m, Azpirozek Landak 4 cm gehiago, 1,80 m. Haze motilpuzka biak ere. Baita ongi, biak defentsan, Azpirozek tantontan merito hondiko pelotak eman ditu. Jorge Fernandezen gantxoa jaso Ormaetxek, orain urdine dominatzen. Atzera Fernandezek errebotera da pelota, Landak, ezkerrez ezin. Ondo jarri da pelotari bueltatzera. Jorge Fernandezek errebotean sartutakoa, markagailuan berdinketa urdinen alde hautsi da, 5-4. Pelota bizi-bizia izan da Fernandezena. Eta Landak uste zuen gehiago aterako zela, baina, hala ere ia eraman du. Jorge Fernandezek esaten zia, oraindik asko falta da, noski, gero biharkoa dago, Julen Alberdik eta Antxona Pesetxeak, baldin eta Antxona Pesetxeak jokatzen baldin badu Sergio Gutierrez Aingeru Bernaularen kontra, eta Jorgek esaten zian, guk irabazi eta Gutierrezek irabazi ezkero, klubeko biak Errioxarrak elkarrek kontra, bere ilusio hori zen. Ilusia firela jokatzea, baina bere lagunaren kontra baldin badaba nahiago. Berak egin du momentuz ustekabeko Iñaki. Hemen Zabalera gurtzatuz urduinak aurretik. Egia esan hasiera oso txukuna egiten nahi da Fernandez, bizi eta tanto asko egiten nahi da. Galdu lehenengoa, gora gozadun hori eta ez besteik. Sotamano sartu da Ormaetxe hori erantzutera, 7-lau, 3 tantoko aldea. Bai, traket sartu da hor. Zazpietara. Saka Jorge Fernandezek. Bat eta utzi irabazen hasierenak galtzen ditugu Zazpietara. Golea zerantzen duzak Ormaetxek. Ezkerrez Azpirozek. Landa, errebot ondoan, eskoa justuko tokian sartu duta eraman. Azpirozen beste pelotaka da, Ormaetxe jaso. Azpiroz, bosterretik. Gantxo Zabalera Jorge Fernandezek. Atzera Ormaetxek, Azpirozek, goia baino barruan. Aukerako pelota Landak, bikaina eman dio, errebotera doa, ez. Errebotera zijoa, baino ezkerman falta. Landak galdu duen bigarren pelota. Bai, ditu aukerak atzera joatzeko, baina gero frontis erdian eta erdi mozutzen ari da. Orain gontan jotzera zure, baina gora juntza du. 8-4, sakatera du Fernandezek, Sotamanoz. Ormaetxek erantzun eman, Azpiroz. Ormaetxe Zabalera txapa gainean edarki moztu, 5-8. Gantxo oso ona. Norabidea, baina batez ere azkarra izan da. Eta horregatik ez eritxi Fernandez. 5-8.
Sakea Oier Ormaetxerentzat. 22 urteko Lezamarra. Ordoa bai hartu. Bote egin Lautardian. Ezkerrez Aspiroz jaso. Ormaetxe txokora. Aspiroz atzetik da, ondo jaso. Landak. Aspiroz. Aukerakoa Ormaetxek atzera. Aspirozek ezkerra irez eraman. Gorriak tanto dominatzen. Boleaz Aspiroz. Ormaetxek irutik. Bosterdian Aspiroz. Ormaetxek ezkerrez orain Fernandezek atzera. Landak ezin. Bederatzi da bost. Jorge Fernandezen partidua zera oso ona, Iñaki? Bai, oso ona eta tanto honetan Aspiroz lanarea aipatzekoa. Defentsan lana oso ona egin du. Pilotak zaiak eraman ditu, batez ere lehenengo hori, ez da, sakea eraman eta gero horre Ormaetxeak txokan utzitak hori oso ondo eraman du. Eta gero, Fernandezek, gaurre besotikan esudati pilota oso bizi ateratzen zaio eta tanto bikaina egin du. Bizkor dijoak egun partidua, emakumezkoena izan da luzena, gizonezkoena beste ritmo batekin ari da hau eta baita ere horrekoa, 12 minutu eskaz, partidua zirela eta jokabutakoak 14 tanto momentu egokia, Antigoko auzoan, ditugun tabernatan, ditugun bezero eta pelota zaleak agurtzeko. Jose Mari Tabernan, Plateron, Antigoko bodegoian, Balandrinon, Trikuarrin, Banena, Alzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Araz, Bentaberri eta Zarika. Sakea Jorge Fernandez entzate, markagailuan Fernandez Aspiroz irabazen 9-5 Ormaetxe eta Landaren kontra. Sakea Fernandezek. Ezkerrez ezin Landak eraman 10-5 Sakearekin bigarren egin du. Bai, celebre xamar jodioz, ahí tenteka o ez dio golpea oso natural jo. Aurreko sakea Ormaetxek utzi du eraman gabe, bi tanto egin ditu Fernandez Sakearekin, bata Landak galdutakoa, azken hau, eta bestea Ormaetxek galdutakoa. Fernandez sakea, falta. Nio, bertan dago Arroyo. Bai, niri zuzenean, ona iruditu zait, baina bueno. Arroioak du baina gotu dago jarria, epaia, a ber. Hemen ez da ondo ikusiko, ez da ondo ikusten. Bueno, Jorge Fernandezek ere du keja gehiekirik izan. Hortxe izango zen. Aspiroz sakea jaso. Utzi Ormaetxek. Landaren pelotaka da. Boleaz Aspirozek ezin. Landak egindako lehena. 7-10. Bizak dituzte galduta. Bata Ormaetxerena labur geldituena eta bestea... Barkatu... Bai, Aitzol Velasco barkatuko diogu. Iñaki Lezazo ez da Ormaetxe behizi bai. Hala ari ginen esaten, Oier Ormaetxe. Tartek atera zaigu, nire lehen horreko partidan behin, elortz atera zait. Ormaetxe esan beharren Ormaetxe ateratzea. Alale eskarrik asko. Hain erne zaudeten pelota zale hori. Tanta jokoan, zabalean, justu bat izartu da Fernandezen pelota kantzan. Landak atzeratu. Ezkerrez Aspirozek eraman, aukera Ormaetxek. Atzean zabalean jarri, Aspiroz korrika dator. Eraman. Ezkerrez biparetako Ormaetxek, hori harrapatuko zuenik etzegoen. Oso ona. Ormaetxek egindako laugarrena, 8-10. Efektua ere ondo eman dio. Eta azkar gaina Ormaetxek, eta bueno, ja gerturatzen ez da, 8-10. Bai. Latu anto zibili gira, 8-4 eta 10 eta 6, baina bitan dora horbildu dira Oier Ormaetxe eta Unai Landa. Hor da Lezamarra. Zabalean Lautardian bote egin, sake atera du, laburra baina ona, jaso Fernandezek. Landak, Lautik ez Zabalera intentzio guztiarekin, Airez Fernandez. Ezkerrez Landa. Aspiroz. Pelota bila Lautardira Ormaetxe. Sotamanos orain. Sotamanos ere Aspiroz. Ezkerrez Landa. Aspirozek justu jaso.
gorriak datoz dominatzera, txapa gainean moztu, ezkerrez jaso. Fernandezek landaren pelotaka da, ezkerrez Aspiros oso ondo, Ormaetxek arrotu eta atzen jarri, lauterdian bote, ezkerrez Aspiros. Landako zetik eman. Zeitik ezkerrez Aspirosek eraman. Atzera Ormaetxek. Aspirosek hau ere eraman. Zalantza izan du hor. Ormaetxek aurrera ezkerra zolku zulakoan. Pelota aztadera berak espero bezala eskuina sartu behar oso behar duta. Eta eraman ezin horrek urdinen aldeko 11 garranak arri du. Penartuko zuten, erabat dominatu dute tantoa Ormaetxe eta Landak. Eta orain kontazu esan bezala, ezkerrez jarri, baina gero azken momentuan, eskuin ezin sartu. Herrio Serra Fernandez, zakera. Ezkerrez Landa jaso. Fernandezen pelotak adatzera, Landak eraman. Ezkerrez gantzu zabalera Ormaetxek. Txokoan Fernandez, Ormaetxe jaso. Aspiros. Erra pelotaka da. Landak ezkerrez eraman okera Fernandezek, keinu. Aspiros. Erreboten dotik Landak eraman, Fernandezek aukera. Txokoan arroegi utzi du. Landa joan da pelota bila, Fernandezek azeratu, arazoa gorrigentza tanto. Elkarren arteko konponezina Iñaki. Biak joan dira txokoan pelotaren bila eta urdinak aprobetxatu dira. Eta biek ondo eramango zuten pelota zen txokoko hori, baina ez dira elkar ulertu eta azkenean tanto urdinek. Eta meritu ere urdinena, azkenean batera eta beste berak ibili dutelako pilota. Fernandezen sakea. Sotamanoz erantzun Ormaetxek. Tiros. Ormaetxeren gantxoa, ederra da, tanto bikaina. Bederatzi eta 12. Oso urrutitik ez da, baina abiadura eta norabide oso onakin. Ormaetxek egindako 5. tantoa, 2 dauzka galduta, egitako bat utxekin duen sake. Hankak hiruaren gaina zituen eta tanto ederra egin du. Sakatzen ari dira bilak neko labur, ez da? Aurreko partiduan paseko marra bihatzen zuten bezala, hauek laburra guari dira ondoz. Aspiros ezak erantzun. Landaren pelotak da bikaina. Erreboteatuz Aspirosek ezin. 10 eta 12. Ongi atera zaio paretatik honen kontan, baina ez ondo jarri Aspiros, eta Landaren pilotak da oso ona, ez da? Azken eskon sartzen baldin baduta dukan besoluzioekin badirudi pelota beha bakarri dijoa da, ez da? Eta pelota zaleok badakizue gaur bezala bihar finalerdiak arratsaldeko 6 herrietan izango ditugula. Sake abier Ormaetxek. Sake atea du. Ezkerrez Aspirosek jaso. Landaren pelotaka da, gora! Landa galdutako 3. Tanto batera zituzten gorriak, baina orain berriro 3 dituzte 13 eta 10. Arrimatzen aidia, baina ez dute lortzen. Sakea Jorge Fernandezek. Ez naiz aspertoko esaten, mezuren bat bidali nahi bali mazu eta zerbait komentatu. Lasai egiteko. Sakez Jorge Fernandezen beste bat egin duenean, hau ere airez galdu duena Ormaetxe izan da. Lehen ere olako xebat 7 eta 4 galdu du. Eta orain, Ormaetxek bigarren sakea erantzun gabe, beste falta bat ere badago. Eraman gabeko sakea ura Landa galdu du. 14 eta 10. Partiduko alderik handiena. 3. aldiz. 8 eta 4, 10 eta 6, eta baina 14 eta 10. Ezkerrez Landak. Aspirosek airez, boleaz, Ormaetxek, tanto. Oso ona bolea, indarrarekin eta paretean oso ondo sartu du. Eta duen golpearekin, tartekare bai biterdi irutikan asko luzatu dezake pilota, Ormaetxek eta... Lehen pentsatzen demoraz justi bileko zinela atan orako, baina ez. Horrendik, ogitarteko jateko demora ematen. Ez da. Ara. Iritsiko da. Ormaetxe galdutako beste pelota, berriro lautantoko aldea, 15-11. Bai, aukerako azun edo zen gauza egiteko, eta erasoan
opari bat gehiago, eta partida aurrera doa urdinentzat. Bai, sasoiontarako lautanetako aldea derra da. Boleaz Ormaitz izaka erantzun. Fernandez ezkerrez. Eraman Landak. Zarrantzak ezkerrez atzeratu. Landak hau ere bai. Ezkerrez Fernandezek. Landak ezkerra irez. Utzi Fernandezek. Emarrazo pizko bat egin Azpirozi, baina eraman du. Fernandez, moztu. Ezkerrez jaso Ormaitzek. Azpiroz. Landak gora! Landak altzaile dago. Bai, eta tokia bat zuen. Lau galdu ditu ja. Besoa... Iñaki Gizaso partidiko alderik handiena Orantzia, 16-11 justantako aldea. Bai, eta bueno, urdina berain lana oso txukun egiten ari dialako. Azkenean Azpiroz, bueno... Txapeketako partidikoen egiten ari dira. Bai, aurrekoan, bueno, Azpiroz galtzaileago eta egon zen, dominatu egon zelako, eta gaur ere, bueno, esan dezakegu dominatuago dagoela, baina, bueno, buena asko egiten ari da, eta batez ere, bueno, Fernandez elektriko dago, tanto amaitzen ere txukun, eta zuk esan bezala, Landa gaur, bueno, hoi baino gehiago galtzen akaso, eta Masi eta Amaika. Gaur lehenengo finalerdiak, bihar bigarrenak, eta gaur nerko ontako garaileak, bihar jakingo du zein izango duen kontario. Teorian, Julen Alberdi Kantxona pesitxearekin jokatu behar du, eta Sergio Gutierrezek Aingeru Bernalarekin eta dio teorian, beste, mezu bat bidari diatelako esana Zantxona pesitxeak bihar bizean, artikutzan duela partidua. Bihar artikutzako eguna izaten da, San Agustin eguna. Urtean zer egoten da bertara joateko aukera asko, baina biharko unez oraindik eta gehiago bertako zesta izaten delako eta goizean pelota partiduak eta nunbait Antxona pesitxean omen da jokatzeko. Sakea Jorge Fernandezek. Ezkerrez erantzun Landak. Partiduko alderik handiena. Azpirozen pelota kada buena da. Boti boleaz Landa. Ezkerrez Fernandez. Landak eraman. Fernandez moztu. Ormaitze jaso. Fernandezek aukera. Zabalera moztu. Tanto. Bigarren botea. 17-11. Jorge Fernandez oso ondo. Bai, Jorge Fernandezek aurrena gantxoa prestatu du. Txokora efektuakin piloteka dagona. Eta gero guztu bi botera eraman du, baina ondo botatako gantxoa. Eta azpitik zen gainera, etzen erresa gantxo hori, 17-11. Lauterdian egin bote, boleaz Ormaetxe, Ezkerrez Hernandez, iztu ireki, jaso Ormaetxek, esku Inez Fernandezek atzeratu, Ormaetxek txokoan, Fernandezek atzeratu, Ormaetxek aukera, gantxo Zabalera, Azpiro Zerne, jaso, Landak eskatu, esku Inez, Azpiroz, Ezkerrez Landa, Ema Fernandezek, Ezkerrez Landa, Fernandez, hirugarren kuadroan atzeratu, Landak eraman, Fernandezen pelotaka da, Landak hau ere eraman, esku Inez moztu Fernandezek, jaso Landak, Azpirozen pelotaka da, boti bolea, ona da Landarena, goian ez zuen faltari urruti, Ormaetxeren biparetako, ez du asko ireki, irriste egite zoza Fernandezek, lurretik, erdi bilaunikaturik, Azpiroz, Ormaetxe txokora, Azpiroz horrela, ondo zekoen jarrita, Azpiroz baino pelota galdu du, Ormaetxeri apuntatzen egon tantoa da, eta gorri eraldeko amabigarna, 12-17. Bai, berez eramatekoa zuen Azpirozek, atzetik aurrera ongi iritsi delako. Baina, bueno, meritu ere bai, Ormaetxek gehiago sartu beharko dukera irutzen zait, eta Landa gehiago lagundu. Eta sartu barra dauka, sasoian da, mineki, 17-12, sartu barra dauka, gehiago arrizkatu barra dauka. Bai, baduelako gaitasuna ez da, badu eskuin bizila pelota errebotean jartzeko, badu gantxoa, badu bolea, saiatu barra dauka, zezu esan bezala, 17-12 joazte. 25 minutu partida hasi dela, markagailuan 17-17 gorriak,
Ormaetxek eta Landak 12, urdinak, Fernandez Azpirozek 17. Gaizki jotako gantzoa Ormaetxek, jaso Fernandezek. Azpiroz. Landak ezkerra irez bostarritik. Fernandez luze. Ezkerrez Landa. Sotamanoz Azpiroz. Ezkerrez Landa. Ezkerrez Azpiroz. Ezkerrez Fernandezek atzeratu. Landak dana airez. Ezkerrez hau ere bai. Botera orentxe. Ormaetxeren pelotaka da atzera. Azpirozek eraman. Ez dutxarra Ormaetxek. Zabalean jokatzea erabaki. Fernandezek jaso. Ezkerrez Landa. Azpiroz. Landak Zabalera. Fernandezek Zabaleti Zabalera jokatu. Ormaetxek txokora. Ormaetxek txokora. Ezkerrez Landa gutx. 18-12. Galtzaile daukago gaur unaz. Bai, oso tente jotako pelotaka da izan da. Lehenago ezker sotamano oso on bat jodu. Espektakularra. Baina ez zabilez, eraginkor. Egia esan azkeneko tantotan gaina lehen kontrako esan arren, urdinak ematen du dominatzen dutela tantoaren gehiengoa. Eta berez alderantziz behar luke ez da. 18-12 bigarren aldiz, segitantoko errenta urdinak aurrena 17-11koan izan dute eta orain bigarrena 18-12an. Jorge Fernandez. Albaldin badute behintzat. Ormaetxe atzera gehiago dute. Fernandezek atzeratu. Ezkera irez Landak eraman. Azpiroz. Pelotaka da, aparta. Aparta zijoan, baina hemen handiegon ezkerroma ez da horma normala. Ez da jarraian dagoen norma. Ez da larrebotera zijoan pelotari, baina begira. Ezkerromak bi altura ditu. Lau kuadroterreri arte 10 metro terrikoa eta gero, ez dakit, 5 metroak olakoa. Azpiroz galdu duen partiduko bigarren pelota izan da. 13-18. Tanta jokoan. Ezkerrez Ormaetxek. Fernandezek jaso. Ziegaren kuadrotek, utx. Unaz Landa. Bai, eta Fernandezen pelotaka da... Azpadiko partidurik askarrena, Unaz. Bai, pelotaka da ona zen berez, Fernandezena, baina eramateko zen ez da, Unaz Landak ezkerra ona du hori eramateko eta baita gehiago korako ere. Galdutako segi dauzka. 3 tantora urdinak finalerako txartela. Jorge Fernandez. Gure ustea hor gelditu da denaldea bintzat. Gorriak ikusten dituen pixka da favorito, baina... Bai, nik edala ikusten dituen hasiera, baina... Ezkerrez Azpiroz. Handak. Jorge atzeratu. Handa. Jorge Ferran ziruterritik. Ormaetxe pelota bila, Laura. Hori behar du Ormaetxek ez da, pixka lagundu. Ezkerrez Azpiroz. Boleaz Ormaetxe gutx. Bolea hona du, lehen ere tanto bikaina egin du Ormaetxek boleaz, baina askotan nahita ezinari izaten da, eta 14-19 izatetikan 20-13. Bai, zak atera du Fernandezek. Ezkerrez eraman Landak. Azpirozen pelotaka da. Oso partidu hona egiten ari da. Beste pelotaka da. Boleaz Ormaetxe. Fernandez irutik. Giparetako Ormaetxe gutx. Galdu duen, bosgarna. 21-13. Bai. Hor zalantzan zeuden, gainen azpian zen, azpian izan da bai. Jorge Fernandez entzat, partiduko azken sakea. Jendearen txalo artean, atera du Fernandez sake hori. Landak zeitik erantzun. Azpiroz. Landaren pelotaka da. Azpirozte justu eraman. Ormaetxek, irutik moztu Zabalera, kanpora eta bokatu da partidua. Bai. Neurri baten ustekabeko Iñaki, 22-13. Jorge Fernandezek eta Azpirozek irabazitakoa. Ogier Ormaetxe eta Unaz Landaren kontra.
ordu erdi justuko iraupena izan duena. Bai, nik uste bai bata eta bai bestea galtzai egon direla, ez da? Ormaetxek ez ditu hainbeste tanto egin, eta galdu berriz, bost edo 6 zaitzen bat egin ditun, eta landa... Ormaetxek 6 eta landak 5. Azkenean artean amaika asko da. Bai, partidu erdia utxegitetan jontzaie, eta bueno, izu, hola izaten da ustekabeak izaten dira pelota, da horregatik da pelota horren polilla, ez da? Ustekabeak ere badaudelako. Estatistikak errepasatuz, Oier Ormaetxek egindako 7 horietatik sakez ez du bakarrekin Oier Ormaetxek, galdu 6 egin ditu, egin 7. Unaz landak egindako 2 dauzka, galdutako 6. Eta urdini dagozkienez, garaiei dagozkienez, Jorge Fernandezek egin 7 egin ditu, jokoan 4, sakez 3, pelota bat galdu du, eta Adrian Azpirozek tanto bakarra egin du, 2 pelota galduz, 30 minutuko iraupena, finalera beraz, Oier Ormaetxe eta Unaz landa. Eta errepasatuz, esango dugu, aurreko partiduan Xabier Rekaldek eta Oier lortu dutela garaipena, eta lehenengoan, Goiuri Zabaletak eta Itxaso Erasunen lortu dute garaipena. Bigarren eguna izango dugu final erdiekin, Iñaki Lizaso. Serik asko, plazer bat, Atanora. beste behin ere, Iñaki. Etortzen baldin bazera bihar larun batean hemen izango gara, eta bestera, Aleginak egin badakit zintzo segituko duzuela lanean, da Hoixe ba. ea zuen egitasmoiek betetzen diren. Ea ba, eskerrik asko. Bai, erte. Jorge Fernández eta Adrián Azpirozeko geitabi, Oier Ormaetxe, Unaz Landak, Amairu. Jorge, enhorabuena. Muchas gracias, muchas gracias. Me dicen que miremos a la cámara, que si no, no nos ven bien, pues habrá que saludar a los riojanos que están por ahí, ¿no? Pues sí, seguro que viéndome y dándome muchos ánimos, contentos estarán, sí. Jorge, el mejor partido vuestro, no solo tuyo, y el de Adrián también, los dos un partido completo. Pues sí, la verdad que las sensaciones este año no estaban siendo muy buenas, aunque ganamos el otro partido no estaba cómodo en el frontón como otros años, pero bueno, hoy ya hemos quitado esas ataduras y hoy bien, hoy contentos. Ormaetxe parecía que iba a ser un rival peligroso, pero le has dominado en todos los sitios y le ha fallado más de la cuerda también. Sí, es un frontón que cuando los rivales te meten mucho ritmo, aunque tú seas un buen jugador en ataque, te cuesta mucho, porque los espacios son cortos y tienes que arriesgar para ganar, entonces pues igual metiendo mucho ritmo es mejor, es más fácil, más cómodo jugar y ellos han regalado más y bueno, pues por ahí se ha ido el partido. El mejor partido del campeonato decía, porque no empezasteis bien, el primero no bien, el segundo un poco mejor, ya hoy habéis puesto la guinda ya de cara a la final. Pues sí, dejamos las mejores sensaciones ya para la final y eso, seguro que serán unos rivales muy difíciles y bueno, yo creo que si jugamos como hoy tenemos opciones seguro. Me imagino que te gustaría que mañana ganaran tu amigo Sergio y Bernaola. Bueno, una revancha no estaría mal, pero bueno, que gane el mejor, que son dos muy buenas parejas y eso, nos veremos en la final. Gracias, Jorge, enhorabuena. Nada, a vosotros. Bueno, beste irabazle, askotan esaten diate, hitz egiterakoan ez dugula kamerari begiratzen, hemen jendearekin errollatzen gerala,
Beraz, Adrian, badakezu egin behar duzu, neri ez begiratu eta kamerara begiratu. Adrian, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, gustora, ezta? Bai, bueno, hasieratik lotuta ez, beldurrez ezin gozatu eta baina, bueno, Jorge kalagarri jokatu du eta partida atea dugu. Bai, Jorgerekin komentatzen nuen, segurunik txapelketako partidik onena jokatu duzuela biok. Bai, Jorge, aurrean oso ondo pilota zemanez eta bukatzen, baina ni lotuta ez, golpez, azkenean pixkat ezin gozatu, baina ondo. Gustu faio asko egin gabe eta ondo. Bai, zuek ez, baina kontraria bai. Ez dakit zergatik faiatu duten, zuek oso ondo jokatu duzuelako, edo beraiek ezin izango dutelako, baina ez Ormaitzek ez Landak gaur ez dute beraien maila eman. Azkenean ez dakit atzean eman diogo pilotari, biok, bueno, Jorge eta ni daukagu golpea eta dominatu nahi genuen eta hemen atzetik pilotak eramatean badakigu ez dela arraza. Bueno, Adrian, finalen zaudete. Torneoan ez zineten ondo hasi, lehenengo partidan ondo ez, gero hobeto, gaur ondo, gaur bezala kontatu, jokatu zuekin kontatu berra dago. Bai, hasiera ez genuen izan duguna, baina partidoka nik uste dut hobeto ari garela eta sentsazio honekin joaten gara finalera. Bueno, bihar beste finalerdia. Joren Alberdi, Antxona Pesetxea, Sergio Gutierrez, Aingero Bernaola, ze pasatuko da bihar? Ez dakit, bikote oso goraiak asko hemen badakite jokatzen eta partido gogorra izango da beraintzat. Zertokatzen zaizu bihar telebistatik ikustea? Bai, YouTubetik ikusiko dugu. Lagunekin da? Bai, gustora ikusten dugu, etxetik. Bueno, polita da. Bai. Eskerrik asko eta zorionak. Zuei. Bueno, gaurkoa mentxe bukatzen da. Bihar 6 herrietan, finalerdiak, neskakin hasiko gara, gaur beldur ginen. Lehenengo partida luze joan delako emakumezkoena, beldur ginen, gero asko luzatuko dezitzeko, baina ez ondo horrenditu dira, garaiz bukatu da, gauean atanura jo nahi duenak, eta bihar ala espero dugu gero Reala eta Alavesen arteko neurketa ikusteko. Eskerrik asko desandakoa, bihar hortxe, 6 eta 20, 25 aldera zuekin izango gara. Gabon!